Arratsalde on guztioi, ongitorri eta eskerrik asko urteko azkeneko udalbatzara etortzeagatik. Gaur osoko bilkura ezohiko formatuan deituta dago, izan ere legealdi hasieran onartu genuen hilabeteroko azken ostegunean izango zela udalbatza eta kasu hontan gabonak direla medio, aurreratu dugunez astebete, ezohiko formatuan egiten da, baina guk ohiko forma emango diogu, izan ere erregu eta galderetarako eta gobernu organoen kontrolerako tartea ere sartuko baitugu. Beraz, gaurko aztergaien zerrendan 7 puntu ditugu, eta ongi badiritzuzue hasiko gara lehenengo puntutik, eta lehenengo puntua 2025ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamena dugu. Lehenengo puntu honetan, adostu dugu bozeramaile batzordean zein izango den jarraituko dugun ordena edo nolabait, eta orden horren arabera alkateak aurkezpena egingo du aurrekontuarena, ondoren udal talde bakoitzak egingo du beraiek aurkeztu dituzten proposamenen aurkezpen bat, horien inguruko balorazio bat egingo du baita ere udal talde bakoitzak, bozkatuko ditugu blokeka udal taldeen proposamenak, eta ondoren hartuko dugu beste tarte bat balorazio orokor bat egiteko, eta ondoren azkenik bozkatuko dugu aurrekontuaren proposamena. Ongi baderitzozue, hasiko naiz azaltzen pixka bat zein den aurrekontuaren espedienteak jasotzen dituen dokumentuak, izan ere espediente mardula da, ez dakit ia 700 bat horriko espedientea dugu, eta bertan jasotzen dugu udal aurrekontua aparte, zenbait eranskin, hala nola alkatearen memoria, zorraren eranskina, pertsonalaren eranskina, likidazioaren aurrerapena, hau da azaroak 7 arte nola gauzatzen ari den 2024ko aurrekontua bera, hor aipatu nahiko nuke data horretara arte jasotako ekarpenak 21.240.000 eurokoak direla eta egindako ordainketak 20.900.000 euro ingurukoak ditugula. Jasotzen da ere eranskin bezala aurrekontu bateratua, hau da Hondarribiko udaleko eta Arma Plaza Fundazioko aurrekontua bera ere jasotzen da. Zeintzuk diren kreditu konpromisoak, epe edo ekitaldi ezberdinetarako konprometituak dauden kredituak ere zeintzuk diren jasotzen da eranskin batean, eta modu separatuan ere 4. kapituluari dagozkion, 7. kapituluari dagozkion eta 6. kapituluari dagozkion eranskinak ere bertan jasotzen dira. Azkenik espedientea osatzeko ditugu hainbat udal teknikariren txostenak, hala nona kontu hartzaile jaunaren arau fiskalen txostena badaukagu, bertan adierazten da 0 euroko defizita duela udalak eta ez duela zorpetzerik aurrikusten datorren ekitaldian ere. Kontu hartzaile jaunak ere txosten ekonomiko finantzarioa ere burutu du, bertan adierazten da aurkezten den espediente honek betetzen duela foru arauak ezartzen dituen betebeharrak. Idazkari jaunaren txostena ere badaukagu, non azaltzen den zein den aurrekontua onartzeko jarraitu beharreko prozedura, eta ondoren aurrekontua gauzatzeko araua, aurrekontua gauzatzeko gida ere, Arma Plaza Fundazioaren aurrekontua modu separatuan ere jasotzen da bertan, eta azkenik kontuen batzorde bereziaren diktamina ere jasotzen da ezinbestekoa dena gaurko udalbatza hau burutu ahal izateko. Hau adierazita, esan nahi dut ere, aurrekontuaren aurkeztea alkateari egokitzen zaiola, bere ardurako lana da, nire ardurako lana da kasu hontan, eta bai esan nahi dudana da, ez dela nik bakarrik burututako lanketa bat, lehen adierazi dudan bezala udal teknikariek ere parte hartu dute, baita ere hartu dute parte gobernu taldeko gainerako kideek, eta nola ez udal talde ezberdinekin ere burutu dira hainbat bilera,
azkeneko hilabeteetan zehar. Aurrekontua gauzatzeko lanketa, gutxi gora bera, denok ulertzeko noiztik abiatzen den, uda ezkeroztik, hasten dire lehenengo lanketak aurrekontua burutzeko, eta gaur abenduak 19 gauden honetan, ikusiko duzuen bezala, hilabeteetako lanketa da, lanketa potoloa da, eta lanketa garrantzitsua da, izan ere, datorren ekitaldian burutu ahal izateko burutzeko ditugun proiektu guztiak, ezinbestean aurrekontuan partida bat existitu beharra dauka, eta horregatik da hain garrantzizkoa gaur burutzen dugun udalbatza honetako lehenengo puntuaren jarduna. Sarreratxo hau egin ondoren, sartuko naiz pixka bat zehaztapenetan aurrekontuaren inguruan. 2025ko aurrekontuak erantzuten diote herri baten beharrari, Hondarribiari, Hondarribiko hiriari, 17.000 biztanle ingururekin eta ia 150 langile dituen egitura bati erantzuten dio, eta baditu zenbait helburu betetzeko herritarren beharrak asetzea, auzoen garapena bultzatzea, garrantzitsua deritzogu ere gardentasuna, honela dirusarrera eta gastuen neurketak argiak izan behar dutela iritzi diogu eta 3 hilabeteroko likidazio txostenak aurkeztuko dira. Herritarren parte hartzea ere importantea dela deritzogu eta helburu nahiko berri bat duguna eta nahiko lanketa berria duguna garapen iraunkorreko helburuekin aurrekontuak bat egitea ere bada. Alkatetzatik bidali zen lehenengo zirriborroa hain zuzen ere, aurten aurrekontu osoa garapen jasangarriko helburu horiekin lotutako dokumentu bat izan zen, naiz eta gure arteko eztabaida piztu zuen. Uste dut etorkizunera begirakoan oso garrantzitsua den elementu bat dugula eta nire asmoa da datozen urteetan, bai kontuen berri emateak eta baita aurrekontuen informazioa ere garapen jasangarrieko helburuekin lotura egitea da. Ez da garrantzitsua nik esaten dudalako, baizik, bai nazio batuen erakundeak eta baita eudelen bitartez ere horretarako tresnak ere errazten ari direlako udal ezberdinei eta horretan gabiltza buru belarri lanean. Aurrekontuaren konputo orokorra 34.262.513 eurokoa da, aurreko urtearekin alderatuta 18%ko igoera bat eragiten du, eta kopuruan nolabait esateko 5 milioi eurotik gorako igoera bat ere eragin du. Eta diru iturriak eta gastuak orekatzeko tresna bat ere badaukagu, ez? Ze aurrikusten dugun jasotzea eta zertara bideratuko dugun. Hemen aipatu nahiko nuke diru iturri nagusienak badirela udal finantzaketarako foru funtsa, 15 milioi euro ingurukoa, eta hirigintzatik datozen beste zenbait ekarpen, hala nola hirigintza aprobetxamentuak eta ondasun higiezinen gaineko zergaren kopuruak ere beste ia 10 milioi jasotzen dute, beraz 34 milioitik 25 bloke horietan kokatuko genituzke. Eta gastuei dagokienean ere badaude bloke nagusi batzuk, hala nola langilegoari dagokiona 9 milioi eurotik gorako ekarpena daukana, zerbitzu orokorrak direnak 13 milioi euro terditik gorakoa eta inbertsioi dagokiena ia 6 milioi euroko kopurua eragiten duena. Kapituluka adierazten baldin badugu, hemen ere 4 bloke aipatuko nituzke dirusarrerei dagokionean, transferentzia arruntetatik 16 milioi euroko kopurua jasoko dugula aurre ikusten da, zuzeneko zergetatik ia 8 milioi euroko kopurua, inbertsio realak besteren duta 4 milioi euro terdiko kopurua eta tasak eta bestelako zergetatik ia 4 milioi euroko kopurua jasoko genuke. Zeintzuk dira diru sarrera nagusiak, lehen aipatu ditut bi bloke, baina foru funtsaz aparte, hiri ondasunen gaineko zergatik
5 milioi euro terdiko ekarpena jasotzea aurreikusten da. Hirigintza aprobetxamenduetatik 4 milioi euro terdikoa, banku kontuen interesatatik 3 milioi bat barkatu 350.000 euro jasotzea aurreikusten da. Ibilgailuen aparkamendutik 1.300.000, trakzio mekanikoen ibilgailuen gaineko zergatik 1.250.000, eta hirilurren balio goikutzaren gaineko zergatik beste 1 milioi bat euro jasotzea aurreikusten da. Gastuei dagokionean ere 4 bloke nagusi ditugu kapituluka behiratzen ditugun horretan. Lehen aipatu dut ondasun arruntak eta zerbitzuetan 13 milioi euro terdikoa, pertsonal gastuetan 9 milioi euro terdikoa, inbertsiotan ia 6 milioi euro lehen esan dudan bezala, eta transferentzia arruntetan 4 milioi euro terditik gorako ekarpena izatea aurreikusten da. Departamentuz departamentu, batzuk aipatuko ditut behintzat, hirigintza departamentua izango da ekarpen handiena jasotzen duen saila, non 6 milioi euroko ekarpena izatea aurreikusten den. Gero badaude 4 milioi euro inguruko 3 sail, idazkaritza orokorra, udaltzaingoa eta gizarte zerbitzuak. 2 milioi euro terdiren bueltan daude kirolak eta zerbitzu teknikoak, 1 milioi euro terdiren bueltan gazteria eta hezkuntza, kultura eta jaiak, bide garbiketa eta alkatetza eta harremanak, eta ondoren gainerakoak 1 milioi eurotik beherakoak dira, bai ingurumena, liburutegia eta artxiboa, turismoa, ekonomia eta enpleguaren sustapena, informatika, garraio publikoa, euskaltegia, euskara, Arma Plaza Fundazioa eta ogasuna, nekazaritza eta horrela jasotzen ditugu hurrenkera horretan. Sartuko naiz zehaztapen batzuetan, langileria gastuak aipatu dut ia 9 milioi euro pasatxo jasotzen dutela, eta horrek eragiten du aurrekontuaren 28% langileria gastuetan edo langileria gastuetara bideratzen dela, aurreko urtearekin alderatuta 10% igoera bat dauka, eta bereziki, lanpostu berri batzuk izatea aurreikusten dugulako jasotzen da, hau da, zenbait eraikinen irekitzea, espero dut udal honen irekitzea ere ahalbidetuko duen langileria kontratazioa, eta bestalde batetik partaidetza dinamika eta ekintza komunitarioko dinamikarako kontratatu nahi dugun teknikariaren kontratazioak eragiten dute bereziki igoera hau. Eta beste helburu nagusi bat langileari dagokionean izango da lanpostuen egonkortzeari eman nahi diogun bultzada. Orain arte, aurtengo urtean eta aurreko urtean buru belarri aritu gera egonkortze prozesu ezoiko horrekin, eta datorren urtean ohikoak diren kontratazio deialdiak burutu nahi ditugu. Espero dut gutxienez 3 deialdi burutzea 2025. Urtean, eta horrek ere noski beharrezko du bere partida ekonomikoa. Ondasun arruntak eta zerbitzuei dagokionean 7% igoera bat izatea aurreikusten da, hau da 13 milioi euro terdiko ekarpen hori duen kapitulua. Hemen jasotzen dira zerbitzu kontratazioak eta udal funtzionamenduarentzat ezinbestekoak diren zenbait erosketa, eta hemen jasotzen den igoeraren arrazoi nagusienetakoa KPI-ak izan duen igoera azkeneko urteetan, oraindik erreflejatzen da gure aurrekontuetan eta gure beharretan. Badakigun bezala obren kosteak asko igo dira alde batetik, bestalde beste zenbait zerbitzu badaude kontratazioa berritu dena eta horren igoera bat ere bertan jaso dela, hala nola lorazaintzako zerbitzuaren kostuaren handitzea bertan jasotzen da. Eta baditugu baita ere hainbat zerbitzu berri eman nahi ditugunak datorren urtean. Hiri autobus garraioa alde batetik eta eguneko unitateak ere beste alde batetik kapitulu honetan txertatuko lirateke.
Aipatu nahi nuke baita ere, hemen barruan sartzen direla etxez-etxeko laguntza zerbitzuak, 750.000 euro, loretzaintzarena 600.000 euro, autobus zerbitzuarena 1.500.000 euro, Arma Plaza Fundazioari bideratzen diren 350.000 euroak, prebentzio komunitariorako 315.000 euro, eta bide publikoen kontserbaziorako beste 300.000 euro ere jasota daudela. Transferentziak eta diru laguntzei dagokioenean, oroituko duzute aurreko urtean onartu genuela diru laguntzen plan estrategiko berritua, eta bertan jasotzen dire udalak eskaintzen dituen diru laguntza lerro guztiak, bai zuzenekoak direnak eta baita lehia bidez ematen diren horiek ere. Hori jasota dago lehen aipatu dudan eranskinetako dokumentuan, 4. kapituluko dokumentuan, eta xehatzen da banan-banan zeintzuk diren aurrekontuan jasota dauden diru laguntza guztiak. Bestalde batetik, gero aipatuko ditut batzuk, baina bestalde batetik zer diren transferentziak ere, transferentziak dira beste entitate eta pertsonentzako egiten diren transferentziak, hala nola bidasoa bizirikeri, eskualde mailako bidasoa bizirik agentziari egiten den transferentzia, txinzerreri edo mankomunitatera egiten den transferentzia baita ere, eta gizarte zerbitzuen bitartez familiei eta herritarrei laguntzeko ematen diren transferentziak ere kapitulu honen barruan jasotzen da. Beraz, bide garbiketarako 1.400.000 euro jasotzen dira, elkartegintzarako diru laguntzetara bideratuta 570.000, bidasoa bizirikera 556.000, gogoratu hau enpleguaren sustapena eta ekonomiaren garapenara bideratutako agentzia dugula, gizarte larrialditarako laguntzetan 275.000 euro jasotzen da, Hondarribi musika eskolarako 207.000, bakardadearen aurkako programa berria ere burutzeko hemen 170.000 euro jasota daude. Eta horrela beste hainbat alderdi politikoetarako 170.000, kiroletako diru laguntza lehiakorretan 160.000, gizarte ekimenetarako diru laguntzetan 150.000, Hondarribi Arraun elkarterentzako izenduna, diru laguntza izenduna 150.000, harrera zerbitzua burutzeko Irunekin elkarlanean 100.000 euro jaso ditugu eta hainbat sari banatzeko beste 50.000. Inbertsioen atala, pasako gara, inbertsioen atalera eta bertan jasotzen da igoerarik, aurrekontuaren igoerarik handiena. Esan dudan bezala, ia 6 milioi euroko ekarpena dauka, eta hemen 2024 urtean hainbat kontratazioetan aurreratu da, lanketa asko aurreratu da, eta bertan jaso ditugu datorren urtean hainbat obra burutzeko beharrezkoak ditugun ekarpenak. Hala nola, Arrantzale auzoko bizi berritzea burutzeko 2 milioi eurotik gorako ekarpena jasota dago, eta baita gizarte zerbitzuen bulegoa ere muliatera pasatzeko egin beharreko obrarako behar ditugun 719.000 euroak ere. Lurzoruaren ondarerako bideratu dira 800.000 eurotik gora, kiroldegiaren hobekuntzetarako ia 300.000 euro, apoaren garapenean jarraitzeko 175.000 euro, hauetako batzuk aipatu ditu ja, baina gaur aipatu nahiko nituzke baita ere beste batzuk aurrekontuan jasota daudenak eta orain arte ez dugunak berai buruz hitz egin gehiegi. Bai Berakaleko eta Aigerbideko espaloiako etzeko jasota daude ekarpenak 100.000 euro, Santelmo Gaztelurako beste 100.000 euro jasota daude, plaka fotovoltaikoak jartzen jarraitzeko 59.000 euro jasota daude, Goikorrota bizi berritzeko proiektua egiteko 20.000 euro, bizikletentzako bai garbitzeko gune berri batentzako, aparkatzeko estalpe bat jartzeko eta beste aparkatzeko gune batzu jartzeko 78.000 euro. San Marko Parkerako ere biziberritzeko proiekturako beste 15.000 euro jasota daude.
Jaizubeko zubia berritzeko ere 30.000 euro, eta argiteria publikoaren hobekuntzan jarraitzeko beste 150.000 euroko inbertsioa aurreikusita dago. Denborak ere aurrera doanez eta adostu eta genitunez tarte batzuk, soilik aipatuko dut garapen iraunkorreko helburuekin edo garapen jasangarriko helburuekin bat etortzeko, 4 atal nagusi jasotzen direla. Alde batetik ikuspegi sozialeko helburuak betetzeko 14 milioi euro terditik gora jasota dago, bertan lehenengo, bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren, 10garren eta 18garren garapen jasangarriko helburuak sartzen direla. Ikuspegi ekonomikoko helburuetan 2 milioi eurotik gorako ekarpena jasota dago, eta 8garren eta 9garren helburuei erantzuten die. Ingurumen ikuspegiko helburuei 10 milioi euro jasota daude, eta 6, 7, 11, 12, 13, 14 eta 15garren helburuei erantzuten die, eta zeharkako ikuspegiko helburuak 7 milioi euro terdi jasota daude 16garren eta 17garren helburuetan. Beraz, aurrekontuaren azalpena honetara mugatuko dut momentuz, eta gustatuko litzaidake udal talde bakoitzari hitza eskaintzea, beraien proposamenak aurkez ditzaten, eta proposamen horiek erregistratu dituzten garaien arabera egingo dugu hitzartze hauek, eta horretarako hasiko gara Ahotsanitz udal taldeak aurkeztutako proposamenekin. Urriaren 31an aurkeztu zuen 12.109 sarrera idatziaren bitartez, beraz, Aitzoli emango diot hitza proposamen hauek aurkezteko. Arratsalde on guztioi. Bertan lan eta bizi, euskaldun, parte hartzaile, solidario eta justizia sozialean sinisten duen Hondarribia izango zen Ahotsanitz udal taldearentzat hiri eredu perfektua. Hori guztia burutzeko ezinbestekoa zaizkigu udaletxetik jarri eta eskaintzen diren baliabideak ugariak izatea, herritarren bizi kalitatea hobetzeko asmoarekin. Helburu orokor horrekin, norbanako herriko eragile zein erakunde ezberdinen ekarpenak gure egin ditugu, eta modu horretan osatu dugu 2025erako aurrekontu proposamena. Ahalik eta osotu, zabal eta aberatsen izan daitezen herritarrei eskainiko zaizkien proiektu eta zerbitzu ezberdinak. Guztira 21 proposamen aurkeztu ditugu 2,5 milioi euro ingurukoak, eta orain batzorde edo arlo bakoitzeko zerrendatuko dizkizuet. Nortasuna sendotzeko batzordeari dagokionez, sormen lanak dinamizatzeko egitasmoa 15.000 euro, gabarraren kokalekuan babesteko egitura atontzea beste 15.000 euro, artxiboko digitalizazio lanak 20.000 euro, Jesus Karrera 80 urtean zuran ekitaldi xorta burutzeko 2.000 euro, gizarte kohesiorako batzordeari dagokionez, zahartze aktiborako ekintzak burutzeko 10.000 euro, karterako zerbitzuen eskuliburua osatzea 7.000 euro, bainu egokiturako esleipena 40.000 euro, zaintzaientzako baliabide zerbitzuak 10.000 euro, hiri eta lurralde antolamendurako batzordeari dagokionez, Hondarribiko udal basozainarako 50.000 euro, eraikin publikoetan eguzki plakak jartzeko programa 100.000 euro, Pasaia kaleko berriritartze obra 1.800.000 euro, Arkoia auzoko proiektuan 70.000 euro, Donostia kaleko proiektuan beste 70.000 euro, Hondargia proiektuko esku hartzeak 50.000 euro, txakurrentzako gune baten sortzea 80.000 euro, IT-entzako dirulaguntza lerroa 60.000 euro, igogailua jartzeko dirulaguntza lerroa beste 60.000 euro, helduentzako etxebizitza komunitarioak egiteko proiektua 15.000 euro, eta biziklentzako aparkaleku estaliak 30.000 euro. Eta azkenik, osasuna batzordeari dagokionez, azken bi proposamenak, Hondartzako bizikleta pista egokitzerako 10.000 euro, eta Amuteko frontoia estaltzea 50.000 euro. Aurretik esan duan bezala, 21 proposamen guztira, 2.564.000 euroko kantitatea dutenak. Eta gure proposamen guztiak behintzat esanda edo zerrendatuta, proposamen hauexek
erretiratzen ditugu, aurkeztu zaigun aurrekontuarekin, gehienak behintzat bertan jasotzen direlako. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol. Bigarren sarrera egin zuena eta EH Bildu udaltaldea izan zen, azauraren 5eko sarrera 2017 zenbakia duen idatziaren bitartez egindako proposamenak. Koldo hori emango diotitza. Mi esker, alkate jauna, arratzaldeon guztioi. Ez nahi sartuko diru kopuruetan, ideietaz hitz egingo dut. Euskal Herria Bildutik 16 proposamen aurkeztu genituen, eta denen helburua zen Hondarribitarren bizikalitatea hobetzea edo hori eragitea. Egindako proposamen gehienak gainera, modu baten edo bestean, aurrekontuetan jasoa daude, eta egia da baten bat ere kanpoan geratu dela. Udalangilegoari begira, parte hartze teknikari bat eta udaltzaingoaren enplegu publiko eskaintza udaleti bertatik egiteko proposamena egin dugu. Udaltzaingoari dagokionez, Euskal Herria Bildutik oso garrantzitsua iruditzen zaigu polizia eredua askoz ere herrikoiagoa, gertukoagoa izatea, eta arkauteti zuzenean ez kontratatu behar izatea. Horretarako udalak eskaintza publikoa bideratu behar du eta prozesu hau parte hartze teknikarien bezala martxan dagoela jakitea guretzat pozgarria da. Hondarribitarrok herrian bizitzeko etxebizitza politika publikoa egiten hasteko 2 proposamen aurkeztu genituen, eta horiek ere martxan daude. Turismoaren inguruko hausnarketa egiteko proposamena ere martxan da, datorren udarako turismoa erregulatuko duen ordenantza izateko. Azkenean, mugagabeko turismoak herritarron egunerokotasunean eragin oso kaltegarria sortzen ditu, eta herriaren izaeran ere asko eragiten duelako, eta hau beharrezkoa da. Arautu behar dela argi dugu, turismoa ekonomia eta herritarren arteko oreka bilatze aldera. Memoria historikoan eta kulturan egindako proposamenak ere martxan jartzekoak gara, besteak beste kalean kantuz ekimena. Bidean geratu dira oraingoz zaintzailetzako ikastaroen proposamena, baina ez da baztertua izan, baizik eta lehenengo egoeraren diagnostiko bat egiteko asmoa adierazi zaigu, eta informazio hori edukita plangintza bat egiteko konpromisoa, eta azkenean zaintzen dutena zaintzea beharrezkoa da, eta uste dugu bide horretan ere jarraituko dugula. Onartua izan da ere, Kirol Portuan txirrendentzat parkea ero pump track delako hori egokitzea, eta hilerrian gorpuzkinak erretzeko labea instalatzea ere hor dago. Orokorran esan dezakegu, gaur aurkezten diren aurrekontuak hiri biziago, lagunkoiago eta sozialago egiten dutela. Urteetan batzuk eraman duten postaletako hiritik ihes egin, eta herrito arrontzako hiri bat eraikitzen lagunduko dutela gaur hemen onartuko ditugun aurrekontuak. Pena dugu baina, eta orain bai diru kopurua sarituko naiz, berdintasunean aurkeztu dugun 4.000 eurotako dotazioa ez delako onartu. Alardaren konponbidean 3 zutabe nagusi daudela iruditzen zaigu Euskal Herria Bildutik. Alde batetik udala, bestetik herria eta noski, konpainiak. Eta 2025ko aurrekontuetan, konpainiei dagokien proposamen zehatza egin dugu. Donostiako udalak herriko danborradarentzat abiatutako diru laguntza eredua oinarri hartuta. Jaietan parte hartzen duten konpainia parikidei alarde eguneko gastuekin laguntzeko 4.000 eurotako diru funts bat proposatu genuen. Egun, 2 konpainiak lukete diru laguntza hori jasotzeko aukera, beraien estatutuen arabera, gizon zein emakumez osatuak egon daitezkelako. Konpainia horiek dira, Jaizkibel, konpainia eta Danborra da. Diru laguntza honen bitartez, udalak konpainiak desfilatu alizateko baimena ematerakoan, entzego egunean eta iraiaren 8an exigitzen dituen segurtasun eta osasun baldintzetarako gastuak kubritzeko balioko luke. Euskal Herria Bildutik argi dugu herriko konpainia guztiak ez direla berdinak, eta araudian oinarrituta herritar guztion eskubidea babesten dituzten konpainiek udalaen aldetik diru laguntza jaso beharko luketela. Berriz diogu, Donostiako danborradaen eredua gertatzen den bezala. Horregatik gure aldetik lanean jarraituko dugu eta 2025ko kreditu aldaketan ere proposamen honek aurrera egitea espero dugu eta baita ere espero dugu etorkizun hurbil baten gaur egun 4.000 euro planteatzen dugun hori gehiago izatea, horrek esan nahiko duelako gero eta konpainia gehiago hartu dutela berdintasunerako bidea. Horrekin batera gaur
aurrekontuak onartzerakoan, Armaplazako aurrekontuak ere onartzen ditugu, eta nahiko genituzke aipatu bertan egindako lau proposamenak, guri onartuak izazkigun lau proposamenak. Alde batetik, Armaplazako erakusketa gunerako Inés Agaxenen tamaina errealeko maniki bat egitea, Armaplazako dendan saltzeko dauden konpainia ezberdinetako figura multzoari, Jaizkibel konpainiari dagokiona egin eta saltzen jartzea, 29 urte pasatu behar izan dira Jaizkibel konpainiare salgai egoteko. Hondarribia, Nafar portua izan zenaren kontakizun historikoa Armaplazako erakusketa gunean zein web horrian agertzea, herriko kronologi laburtua eguneratzea eta gero 16. mendeko mapa politikoa erosi edo gutxienez kopia bat egin eta lortzearena, eta gero Hondarribiko itsasondarea balioan jartzeko museoaren ideiaren lanketa. Hauek dira gure proposamenak, 2025 urteko aurrekontuei begira, eta guk ere ikusirik udal gobernuak aurkeztutako proposamenean gehiena jasoak daudela, gure proposamena bozketatik erretiratzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Koldo. Hirugarren udaltaldea beraien proposamenak registratzen alderdi sozialista izan zen, azaroak 11an, 12.202 zenbakidun idatzia erregistraturik, eta Josuri hitza emango diot beraien proposamenak aurkezteko. Arratsalde denori, eskerrak, ahotsen mateatikan. A ver, primero, el Grupo Socialista ha presentado una serie de enmiendas al presupuesto de un total de 3.751.552 euros, siguiendo los criterios que hemos mantenido en este ayuntamiento, en el que sea una partida que ponga en el centro de la agenda urbana los aspectos más esenciales para la mejora de los ciudadanos de Hondarribia y hacer una ciudad solidaria, que a nadie se le deje atrás y que sea redistributiva y de forma permanente, que hoy algunas están en vigor, otras estarán próximamente y otras en el futuro. En la propuesta planteada hay algunas coincidencias por haber sido planteada a lo largo de estos años, otras son recientes en modificaciones y al ser coincidentes algunas de ellas. En ese sentido, algunas coincidentes en lo que es en la propuesta, nosotros los vamos a retirar. Las partidas que de alguna forma, nosotros lo que pretendemos es, todas nuestras propuestas van en un sentido de hacer de esta ciudad una ciudad amable, una ciudad en la que podamos vivir y trabajar. El planteamiento de los 3.751.000 euros lo voy a dividir en dos partes. Uno, hay unas partidas que son coincidentes, es decir, por ejemplo, el tema del autobús es coincidente. El autobús, evidentemente, pues es un elemento que yo siempre lo he dicho. Cuando yo llego a este ayuntamiento hace 17 años era una de mis primeras propuestas. El autobús urbano, elemento fundamental. Coincidimos en el tema del planteamiento, por lo tanto, de esta partida nosotros esta propuesta la retiramos. La actualización del estudio de la vivienda, esto parece que, según lo que de alguna forma me han comunicado, cuando estuvimos en la reunión se me dijo que el estudio de la vivienda estaba en trámite, se hace un estudio sobre todo el tema de las viviendas vacías en Hondarribia. ¿Cuál era el estudio? Parece ser que había un problema, sobre todo el tema de los censos, sobre el tema de los contadores. Yo no sé cómo está en este momento, pero si de alguna forma hay un planteamiento de hacerlo, por nuestra parte lo vamos a retirar. El tema del alumbrado de Cuatro Vientos. El tema del alumbrado de Cuatro Vientos llevamos también con ese tema un par de años y, pues parece ser que también ya está el tema en funcionamiento, está en marcha, lo cual no tengo ningún problema en retirarlo de la propuesta de los 3 millones y pico. Sobre el tema de las instalaciones de los servicios sociales de Muliate. Esta es otra de las asignaturas que nosotros siempre hemos procurado, junto con el tema del autobús y los servicios públicos en su momento, y otras más, los servicios sociales, poner en la agenda urbana de la ciudad, porque entendíamos que el lugar que en este momento ocupa los servicios sociales es un lugar en el cual no reúne las condiciones necesarias para atender, sobre todo a los ciudadanos, y dado la parte vieja, sobre todo el tema de la movilidad, e incluso, además, el tipo de despacho, el tipo de atención, la necesidad de un sitio de reunión. Esta cuestión, después de muchas cuestiones de los últimos 2 o 3 años, yo siempre decía que la movilidad había que ir al
lo que es la parte de encima de lo que es en la plaza en Muriate, y hoy es el día que hay una partida presupuestaria que, bueno, pues vaya a buen fin, lo cual nos parece muy bien. Sobre el tema de las obras del polideportivo, bueno, también hay una partida en este momento en lo que es el presupuesto planteado por la alcaldía. Bueno, nos parece bien. Bueno, es unas obras, no sé cómo se van a llevar, porque todavía estamos ahí pendientes, porque en el 2025 pues vence, se podrán hacer algunas cosas, pero bueno, ya sabéis que se pueden hacer ciertas obras, pero no otras. Sobre el tema de la realización del proyecto de San Telmo, habíamos puesto una partida, pero bueno, aquí también coincidimos con el equipo con la alcaldía en este caso. Y, bueno, también es verdad que el año pasado también había una partida y no se ha ejecutado. El año pasado también había una partida para San Telmo y no se ha ejecutado. Pero bueno, este año otra vez vuelve a la partida. Las ayudas de emergencia social. Bueno, aquí el tema de las ayudas de emergencia social, bueno, hay una partida de 250.000 euros. Bueno, en principio, bueno, podemos aceptarlo. Si de alguna forma siempre si hay una necesidad, podemos ir a la modificación si hay que ampliarlos. Y el tema del ascensor de la calle Santiago. Bueno, ahí también se nos ha dicho que está el tema del proyecto, en el cual vamos a dar un voto de confianza en esta cuestión. Pero en el resto de los temas, de los 3.751.000 euros, en el resto de los temas tenemos nuestras pequeñas divergencias y son las que nosotros vamos a someter a votación. Y vamos a someter a votación en toda su integridad, porque claro, en esta especie de que, bueno, de pasar un poco la barredora, oye, te acepto esta parte, esto no. A ver, nosotros vamos a plantear las cuestiones en las cantidades correspondientes. Y eso es lo que nosotros llevamos a votación. No en parte, en su totalidad. Porque ya sé que en parte, es decir, el equipo de gobierno dice, bueno, en este caso, por parte de la alcaldía se dice que acepta parte, pero no. Nosotros la votación va a ir por la totalidad. En el cual vamos a empezar por el tema de la movilidad. El tema de los aparcamientos. Para nosotros es fundamental empezar con esta cuestión, pero ya vamos con mucho retraso. Tuvimos la gran oportunidad, que yo creo que fue un error, de no haber tenido las 100 plazas en Presa 2. Para mí fue un error, pero que bueno, dado el tema ya ha pasado. Y creemos que en Javier Ugarte sí es un lugar adecuado para hacer un buen proyecto de un parking, porque Javier Ugarte da la casualidad que incluso podíamos llegar hasta la rotonda de Correos, haciendo 2 pisos, y sería una cuestión para nosotros interesante. Sobre el tema de parking de autobuses turísticos, no tenemos un parking de autobuses turísticos, pero yo creo que también creo que hay que hacer un estudio, un proyecto en el cual destinamos una partida de 18.150 euros. Sobre el tema de la vivienda, subvenciones para la rehabilitación de Mugondo. Bueno, aquí, no sé si sabéis, aquí hay 5 o 6, yo creo que son 6 bloques de viviendas que tienen un auténtico problema y que en este momento están vallados. Son 56 vecinos que viven vallados y por la cuestión no se está dando una solución inmediata. Yo ya sé que no es fácil el tema y no es una solución, pero ahí está la gente con unas vallas en una situación de inseguridad, cada uno lo vivirá de alguna forma, pero hay gente que lo está pasando muy mal. Y nosotros entendemos que de alguna forma hay que establecer una cantidad, por lo menos para ayudarles en esas ITES que están presentando. Porque ya hay 2 ITES presentadas, una en el 9 y otra en el 5, en el cual el ayuntamiento no ha respondido y creemos que nosotros tenemos que establecer una cantidad para poder, por lo menos, ayudarles en cuanto al tema de las viviendas. Sobre el tema de la compra de vivienda de emergencia, segunda transmisión. A ver, bueno, ya sé que se ha comprado una casa, hace poco se ha comprado por parte del ayuntamiento una vivienda de 3 habitaciones, lo cual me parece muy bien, pero entendemos que no está mal que cada X tiempo vayamos comprando y este año seguramente habrá gente que deje la vivienda y nosotros tenemos el derecho al tanteo y retracto, podamos de alguna forma acceder a una más. Esta también es otra de las asignaturas que, junto con el autobús, yo lo planteé hace 17 años, porque hace 17 años en este pueblo no teníamos, los servicios sociales no tenían unas viviendas de emergencia cuando a alguien se le quemaba una casa, cuando había un problema grave, porque se les mandaba a Linchirin. Es decir, la respuesta era no, contratamos una habitación en Linchirin. Yo creo que esta política que se ha estado haciendo estos últimos años, me refiero y el anterior, y los anteriores equipos de gobierno, yo creo que es una idea acertada.
Sobre el tema de las ayudas alocavides, no hay ninguna partida. Nosotros ponemos una partida de 50.000 euros. En las anteriores de Mugondo en 200, 190 y en esta 50. ¿Por qué decimos alocavide? A ver, nosotros tenemos un acuerdo con alocavide en el sentido de que cuando un ciudadano de Hondarribia quiere contratar con alocavide y de alguna forma alquilarle al gobierno vasco, nosotros tenemos la obligación de al propietario darle 200 euros. 200 euros cada mes por haber alquilado el piso. No hay partida en el presupuesto, no hay partida en el presupuesto en el cual creemos que, bueno, yo creo que tenemos que establecer la partida y por eso ponemos la plantilla de 50.000 euros. Sobre el tema del plan parcial, luego las ayudas de alquiler de vivienda. A ver, ayudas de alquiler de vivienda. A ver, yo creo que en este presupuesto no aparece nada de esta cuestión de alquiler de vivienda y me parece bastante preocupante. No aparece nada. Es decir, existen ayudas, por ejemplo, el tema de Gaztelagun. Con el tema de la pandemia hubo ayudas, en ese sentido hubo ayudas que aparecían, sobre todo incluso cuando, bueno, pues la gente, incluso además gente que tenía, pues bueno, en la pandemia, incluso que de alguna forma eran trabajadoras que no llegaban a ciertos límites, se les ayudaba. Yo creo que en Hondarribia en este momento tendríamos que hacer un reglamento, como hay en otros sitios, sobre todo para ayudar a los colectivos, no solamente a la gente joven, porque el tema de la gente joven ya tiene Gaztelagun, pero al resto de la gente no tiene ayudas en cuanto al tema del alquiler. Y sabiendo que en este momento en Hondarribia el alquiler está donde está. Y si alguien puede contratar, porque en este momento me da la sensación de que para alquiler está el tema muy difícil. No se ve en las inmobiliarias demasiadas casas para alquiler, desgraciadamente. Pero en todo caso, si hay alguna, pues está por encima de los 1.000 y muchos trabajadores, sobre todo en el sector de servicios, que necesitan una habitación, incluso habitaciones, pues están con auténticos problemas. Sobre el tema del plan parcial, para el tema de Muliate, para esta partida, nosotros de alguna forma entendíamos que había que destinar 250.000 para el tema de la vivienda, para hacer un reglamento. Y teniendo en cuenta que siempre defendíamos que, bueno, que sabemos que nosotros a unas casas les hacemos un gravamen y de ahí tenemos unos recursos. Sobre el tema del plan parcial, Muliate, dotación, viviendas. Yo creo que Muliate, con el tema de las normas subsidiarias, sí teníamos que empezar a plantearnos el hacer el Muliate de viviendas. Digo, en Muliate, perdón. Sí, en Muliate, sí. Ahí tenemos un solar que, bueno, que en su día hubo pues la posibilidad de, yo creo que se hizo una licitación, o sea, una oferta, hubo una empresa que de alguna forma hizo una oferta en cuanto a la compra, luego se echó para atrás. Y es verdad que tenemos un sitio ahí, pero que también es verdad que, bueno, ahí hay una serie de recargos, sobre todo el tema de la piscina, que, bueno, al final, pues siempre te echa para atrás. Pero yo creo que de alguna forma igual tendríamos que buscar la fórmula, negociar con el resto de los propietarios y que este ayuntamiento pudiera hacer algún tipo de viviendas dotacionales o de otro tipo. El tema del plan parcial de Damarri. También destino aquí 100.000 euros. ¿Por qué? Pues porque Damarri, antes siempre se decía que íbamos a hacer viviendas. Y Damarri también es un sitio estratégico, incluso también para el tema de profundizar en el subsuelo y hacer aparcamientos. Vuelvo a decir, tuvimos una oportunidad perdida. Yo creo que el escenario de la rotonda, más la parte de Eroski, más la parte de Damarri, es un sitio estratégico también muy importante para hacer. Hay un parking en condiciones. Yo creo que esta propuesta, además, en su día lo apoyamos muchos partidos, en los cuales incluso H. Bildu estaba de acuerdo, donde estaba, yo creo que era... era un concejal de H. Bildu, el hermano del bibliotecario, que, bueno, de alguna forma lo apoyaba. Me refiero al hermano de Cote, ¿no? Esta izan zuen, Carlosen. Eta bea oso zaudeon saiatu hortan, ezta? Eta nik uste dut interesantea eta gaina arrazoia zeukala. Eta nik uste dut hori hor dago. En el tema empresa municipal, vivienda, a ver, este es un tema para mí también estratégico. Y digo estratégico de agenda urbana. Es decir, en este momento hay auténticos problemas de vivienda. Es decir, el tema de la vivienda en este momento en Hondarribia es estratégicamente el primer problema para la gente, no solamente para la gente joven, sino para la gente mayor, que de alguna forma se les cancela lo que es la hipoteca, o sea, lo que es el alquiler, y a los 4 años está temblando a ver dónde puede ir, porque al final, pues bueno, aquí desde luego lo tiene crudo, y gente que de alguna forma son hondarribitarras y que están de alquiler, cada 4 años a temblar.
a temblar. Y eso es así. Entonces, yo aquí, en su día, apostaba porque Hondarribia Lance fuera un proyecto, quitarle a Hondarribia Lance en todas las cuestiones referidas al tema del polideportivo, pero quedarnos con la otra parte, lo que es la sociedad. Bueno, no ha sido posible, el equipo de gobierno se obcecó, el tema se ha cerrado, pero yo creo que es el momento porque en muchos ayuntamientos este asunto está a ese nivel. Hay otra opción, que es el tema de municipalizar los servicios, de hacer un servicio municipal, pero bueno, yo creo que desde el punto de vista como empresa podría ser. Y luego, además, ¿para qué es esto? No solamente para el tema de hacer vivienda nueva, que luego con el tema del plan general va a ser necesario, sino también para hablar de incluso los nuevos problemas que están surgiendo. Hoy los jóvenes comparten piso y familias comparten piso. Trabajadoras que vienen y trabajadores que vienen a Hondarribia, por ejemplo, o que están en la zona para el tema para trabajar pues, en lo que es el servicio de turismo, no tienen sitio y hay un problema habitacional. Es decir, que la siguiente estrategia tendrá que ser no solamente pisos de 1, 2, 3 habitaciones, sino estrategia de alquilar habitaciones, tremendos habitacionales. Y ese es un tema de fondo que de alguna forma desde una empresa pública, de una entidad de gestión del propio ayuntamiento, se debe de preocupar. Porque si nosotros no nos preocupamos, no se va a preocupar nadie. Y ese es un auténtico problema que hay. Y es una nueva dimensión que está apareciendo, que nos parece que es no sé qué, pero es importante, porque hoy muchísima gente está viviendo en pensiones y gente que viene a trabajar y gente que tiene un salario que no le da y que no le da. Y yo creo que esa es una cuestión, y para todo eso requiere este ayuntamiento, no solamente, sino todos, hacer un análisis profundo de la cuestión y, de alguna forma, darle una salida a este tema. Sobre el tema del bono denda, bueno, yo celebro que se haya ahí un acuerdo, que haya ahí unos bonos que se han sacado, me parece muy bien, y creo que para el año que viene pues también tenemos que tener pues la cuestión de que destinarle una cantidad, sobre todo para el tema del comercio, porque pues ayuda, porque yo creo que el comercio también es importante en Hondarribia. Siempre hemos hablado de que Hondarribia necesita un cambio de aire en el sentido de hacer tipo de negocios, es decir, hacer un tipo de política, pero en este momento el comercio es fundamental. Sobre el tema de la accesibilidad, ayudas nominativas colocadas a ascensores de comunidades. Bueno, nominativas no son. Yo ahí tengo que decir que es un error de letra, que son ayudas a ascensores. ¿Por qué? Pues porque en este momento la movilidad es importante y, sobre todo, gente mayor que en este momento pues tiene dificultades. Incluso luego vamos a probar dos propuestas de escalera y unos ascensores, y eso cuesta mucho dinero. O sea, sin embargo, este ayuntamiento, que tiene posibilidades de ayudar, pues de alguna forma no tiene ninguna cantidad a esta cuestión. Y me parece que esa es la cuestión. Y ahí cuando yo en su momento hablaba de lo que es la parte de la redistributiva, la redistribución también es redistribuir, ayudar a esta gente. A mí me parece que es importante. El tema del ascensor de Solve. Yo no comparto el criterio de que esto hay que esperar a que se haga la obra de lo que es la zona esta, de todo lo que es con Suquía. Pero yo no esperaría. Yo haría el ascensor y luego, si corresponde al constructor el que haga la zona, pues le cobraría. Pero yo ahí, tengo mi diferencia, ahí lo dejo. El tema de las aceras de Bidasoa. Yo, el día pasado, estaba lloviendo, iba por allí y había un perro, y el perro, yo creo que se metió todo el cuerpo, o sea, se hundió. O sea, yo le vi al perro y entraba el perro y entraba casi, hasta la mitad del cuerpo le entraba en una de ellas. En dual, pues simplemente dejarlo ahí. Y ahí estaba la partida de 80.000 euros que lo planteábamos. El plan especial Regata Santa Engracia, evitar filtraciones. Bueno, yo ya sé que al final la pelota aquí sale ¡plast! Y aparece Costas por la esquina y tal. Pero yo creo que esta es otra cuestión, que sobre todo para hacer el proyecto. Ya sé que en algunas partes, en lo que son las piedras, se han puesto unas flores y un poquito de barro, pero eso no es una solución. Está el tema de las clapetas. Yo creo que eso hay que dar una solución. Todo el mundo decimos que en esa zona, en vez de soluciones de parche, habría que poner una entrada ahí en lo que es la zona donde el puerto deportivo, pues una especie de, una compuerta, pero mientras llega la compuerta habría que buscar soluciones. Y había que hacer un proyecto de 8.150 euros. El tema del parque de caravanas, pues lo mismo, hacer un proyecto X, unos 18.000 euros.
el tema de estudio Centro Cívico Cándido Saseta. Bueno, aquí es la otra asignatura, es exactamente igual que hubo con el tema de los servicios públicos. Hay un espacio interesante que para la vida cívica de Muliate puede ser importante y sobre todo incluso para descentralizar muchas de las cuestiones de la biblioteca. Ahí se puede montar una ludoteca perfecta, gente para tercera edad, y yo creo que ahí habría que hacer un concurso de ideas y hacer un proyecto para hacer eso un sitio agradable y para que la gente del barrio, cada vez más numeroso, pudiera tener un sitio de desarrollo. Josu, barkatu, denboraz, hitzartu genituen denboraz pasata zabiltza, bukatzen juteko gero baditugu baita ere beste hitzartze batzuk, eta igual denborak hitzartu genituen denborak. Voy rápido. Bueno, el tema de las ayudas europeas, 80.000 euros, el tema del de Zarra, otros 100.000, el tema del Pipicán, dispensa de bolsas, 50.000, yo luego ya haré mi observación sobre este tema. El tema de la cobertura de los móviles, 18.000 euros para el proyecto, pues porque aquí hay unas zonas donde no se escucha nada. La extensión de los servicios públicos más, 100.000. El tema de recrecimiento de lezones, 50.000. Colocación de clapetas, 15.000. El tema energético renovable, eficacia energética, sobre todo las ayudas para el tema de las calderas. La educación, la subvención en materia escolar, 100.000. Deporte, construcción de un plusmark, 150.000. Biblioteca, servicios a domicilio de reducido, 18.000. El tema de los cajones de libros que han tenido un éxito y poner alguno más, que son 12.000. Lugar de la memoria histórica, de la memoria de Hondarribia, me parece importante, porque ahí tenemos 7, 8 víctimas mortales, en los cuales una memoria a ellos es importante. Digitalización del expediente de incautación de Oñate, escultura de Arrantzale, edición de la crónica del Vidasoa, euskera, refuerzo extraescolar, 25.000, sobre todo al tema de la migración, porque la igualdad, yo siempre he dicho que la igualdad, también el saber euskera es un elemento fundamental para la igualdad. Digitalización de copiadores de oficios, la municipalización de música escola, y aquí quiero también parar, la municipalización de música escola, que me parece importante, sobre todo para las familias de Hondarribia. Y luego el tema de ayuda energética, el tema de Bemendi, la ayuda a la Cruz Roja, una partida. Es decir, que todas estas partidas, que de alguna forma son las enmiendas que hemos presentado en toda la filosofía, son en torno a 3 millones de euros más menos. Y esto es lo que nosotros vamos a someter a votación después, cuando vamos a las votaciones. Eskerrik asko. Mila esker, Josu, ondorengo udaltaldea sarrera egin zuena beraren proposamenarena Alderdi Jeltzalea izan zen, azaroaren 15ean, 1606 sarrera idatzia zuen dokumentua aurkeztuta, eta hitza emango diot Gonzalori uste dut. Gonzalo, zure da hitza. Talde lan ingo dugu, aurkezpena hontan, Kalixa hasikoa, gero Alaitz, gero Ainoa, gero Alaitz, gero Txalo, Ander eta Kalixa bukatuko du berriro. Osake talde lanean hasiko gara, zuen baimenarekin, eta bakoitza beharloko gaiak ingo ditu. Bale? Oso ondo iruditzen zait, bai? Bai, arratsaldeon guztioi. Bueno, guk aurkeztu ditugu 40 zuzenketa, 40 proposamen, 4 milioi inguruko proposamenak dira. Gure programan dauden zenbait proiektu, zenbait ekintza, arlo eta baita ere elkarteetikan, herritarretikan jaso ditugun proposamen batzuk edo eskaera batzuk. Etxe bizitzaren inguruan, gaztei zuzenduta etxe bizitzak alokatzeko diru laguntzak proposatzen ditugu 60.000 euroko kopuruarekin. Mugikortasunaren arloan, Javier Ugarteko aparkalekuaren inguruko proiektua enkargutzeko 150.000 euroko kopuruarekin. Jaizubia eta Bidasoa ospitaleko bidegorri baten bidez lotura hori, falta den lotura hori, 40 metroko lotura hori proiekturako 200.000 euroko kopurua. Irunekin batera, bizikleta parke bat lantzeko edo osatzeko beste proposamen bat genuen daukagu 40.000 eurokoa. Bizikletentzako aparkaleku estali bat jartzeko portu auzoan 60.000ko kopurua planteatzen dugu. Etorkizunean edo, horren urtean hala bada, eta gaur plenoan ere bai beste puntu bat daukagu, hiribusaren inguruko proiektuaren inguruan
hor plantatzen dugu geltokiak egokitzea 40.000 euroko kopuruarekin. Sabino Aranako autobus geltokirako beste markezina bat jartzeko 18.000ko kopurua planteatzen dugu. Eta ikastetxetako ibilbide segurua gure ikasleentzat, gure aurrentzat beharrezkoak ikusten ditugu segurtasun aldetikan bizikleta edo oinez joateko bide seguruak proiekturako 60.000 euroko kopurua jartzen dugu. Merkataritza arloan, denda kanpainan diru kopuru handiago bat proposatzen dugu, 50.000 eurokin, eta merkataritza lokalak alokatzeko diru laguntzak 60.000 eurokin. Gero lehen sektorearen arloan, azokarako leku finko bat sortzeko 100.000 euro. Gizarte zerbitzu arloan, bakarderen aurka lan egiteko proiektuari 150.000 euro bideratu nahi dizkiogu, oso proiektu importantea delako eta indartzea merezi duelako. Kasino zaharrari lotuta eraikina hobetzeko obrak egitea, fatxada eta teilatua, 300.000 euro, eta helduentzako kirol makinak ere helduentzako kirol makinak 6.000 euro proposatzen ditugu, horrela eskaria iritsi zaigu eta, zuzeneko eskari bat iritsi zaigu eta. Kirolaren arloan, Hondarribia bizirik arloan, Hondarribiko futbol elkartearen zako, indar entrenamenduetarako, eremu bat sortzeko 40.000 euro. Jostaldi pilotarekoaren frontisa konpondu eta margotzeko 500.000 euro, Amuteko futbol zelaiko belar artifiziala aldatzeko 35.000, Amuteko frontoia estaltzeko proiektua gauzatzeko 20.000 euro, gero Hondarribiko klonautikoa 2025an txapelketa, itxaskari baitako txapelketa antolatzeko diru laguntza 9.000 euro. Gero orokorrean elkartentzako KPIak edo IPCak jasandako gorakadaren eragina ekidetzeko planteatzen dugu 10% bat igotzea, eta hori guztira izango ziren 39.000 euro. Gero, herriko elkarteak erreserba bide zordutegi zabalean erabiltzeko lokal publikoak egokitzeko, proiektu bat gauzatzeko, 15.000 euro proposatzen ditugu, eta pumptrak eta kalestenia guneak ondo, ekipandu berri horiek ondo eregitzeko, 350.000 euroko proposamena aurkezten dugu. Bai, bestaldetik, Hondarribia Lagunkoia eta Atsegina izendatuta batez ere hilerriko obrak. Bertan egin behar dena hobetu batez ere irisgarritasuna, batez gero eta jende gehiago errausten delako kolumbario bat jartzia, ez daukagulako, eta batez ere osarioa neko kaskar, neko gaizki dabil, ezin da erabili, eta osari hori berritu. Hortarako 6.000 euroko partida jarri dugu. Irisgarritasuna hobetzeko eta gure mugimenduak hiri barruan hobetzeko, Mendeluko kaleko espaloiak zabaltzeko proiektu bat. Batez ere badakigu jende asko ibiltzen dela handikan onera oinez eta beraien segurtasunerako hobekuntza proiektu bat. Beste atal bat, baina beste auzo batean Aldezarrian batez ere, Arategi eta Gipuzkoa plazako adokin guzti horiek eta ur jasotze guzti horiek hobetzeko proiektua eguneratu, badago proiektua eta hori eguneratu, batez ere gero eta ur gehiago sartzen da bertako bajoetan, eta hori ekiditzeko, gutxienez proiektua ez bada eguneratzen, gutxien errejunteo, badago partia 100.000 euroko bide hobekuntzantzako, eta hortikan hartu, eta lehenbailen egin, zenen bajoak gero eta ura gehiago hartzen dute. San Marcos Parkeko berritzeko proiektua neustez dena badakagula argi hau egin behar dela, deno jarri dugu gure partidetan, eta oneri mai gainean jarri, eta denon artean lantzen dugun herriko gure bidik handi hori ados jartzen geren, hori hobetzeko eta irisgarri izateko batez ere, jende heldueltzako, beraien pasioak eta jendea irakurtzen duen, eta lasai nahi duen egon leku zoragarria delako. Eta gero gatoz batez ere gure espartzimendu leku politena, berezina eta unkigarriena guretzat Hondarribian batez ere Guadalupe. Eta bertan,
aparkalekuak eta santutegiko inguru guztiak inbarri txukundu. Badaki gune batzuk udal guneak dira, beste gune batzuk elizarena dire, eta ne ustez konbenio baten bitartez alde gula leku guzti horiek ederki jarri, eta horretarako azteko 50.000 euroko partida bat. Eta gero, ja daramagu denbora kantina tabernari gabe, eta orain ja itxi duten justiz kantina berriro, gune horretan ez dakagu non zerbait hartu. Eta horretarako badaude beste herri desberdinetan proiektu prefabrikatu txukun batzuekin aldie gauz politak egin, gainen jarrita, fosa septika bat ura jasotzeko eta ura hornidura orgoian ez dago arazoikan, eta horretarako proiektu bat egin 60.000 eurokoa. Hortako adibide bat, asti kantina zarautzen badakagu, eta guain proiektu egin da, eta gero horren exekuzioa 500.000 euroekin alko zen egin, eta kanon bitartez norbait ere utzi. Eta hori izango zen, arlo hontako proposamena. Bueno, nortasuna eta ondarearen arloan sartu aurretik, alaitzek aipatu duen punto bat azpimarratu nahiko nukeni, herriko elkarteak ordutegi zabalian erabiltzeko lokalarena ezinbestekoa da. Dentasuna eman gai honi mesedez, Hondarribiko hainbat elkarte horren oso beharren bai daude. Orain bai, nire arloari dakokionez, alde batetik 15.000 euro eskatzen ditugu, hiriko monumentuetan QR kodea jartzeko, gaur egun egin beharreko lana dela uste dugulako. Bestetik, Amaiurgo herriarekin zenidetza mantentzearen kirola edo kulturarekin zerikusia izan dezaken, ospakizun egun bat antolatzeko 15.000 euro. Ustez, horretarako bideratuta dituzutenak, baino eguneko 50 gehiago. Eta azkenik, jaien aurreko larun batian, ez ian zazpian noski, jaitako atari gisa kontzertu berezi bat antolatzeko beste 20.000 euro eskatzen dizkizugu. Vale, nik bukatzeko ja bi arlo ezberdinetan, ingurumen eta jasangarritasunaren inguruan, hor bi partida energia sustatzeko, udal eraikinen energia auditoritza bat egiteko 30.000 euroko kopurua, eta bestetik eguzki plaka jartzeko 200.000 euroko kopurua eskatzen dugu. Jaizkibel mendian xendak eta bilbideak markatzeko eta seinalizatzeko, batzuk indarrean daude, binon horrekin jarraitzeko 15.000 euroko kopurua, eta goikorrotako proiektua eguneratzeko 10.000 euroko kopurua planteatzen dugu. Udaletxea modernizatzeko, alde batetik udaltzaingoaren zezenplazako bulegoak berritzeko proiektua gehi obra, 150.000 euroko kopurua, eta bideosistemak eta kontrol digitalerako 300.000 euroko kopuru bat planteatzen dugu. Idazkaritzan lehenengo solairuko berritzeko proiektua eta obra 150.000 euroko kopurua, etorkizuneko baz berria obra bukatzeko 50.000 euro, eta elkarteak askotan batzordetan eta zenbait bileretan aipatutako gaur egun administrazioarekin harremanetarako kirol elkarteentzat edo kultur elkarteentzat bitartikaren lanak egiteko zerbitzu bat jartzea, kirol elkarte hoiei edo kultur elkarte hoiei laguntzeko 20.000 euroko kopuru. Aipatu dudan bezala zileran 40 zuzenketa edo 40 proposamen aurkeztu ditugu, 4 milioi euroko gutxi gora berako. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko talde lanari, eta ondoren ongi iruditzen bazaizue egingo dugu aurkeztutako proposamenen balorazio bat udal talde bakoitzarena, eta adostu genuen bezala talde txikienetik handienera egingo dugu, beraz EH Bilduri emango diot hitza, Koldo, uste dut zuk hartuko duzula ez? Bai, aurrera. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi ezberdinen proposamenak azterturik, argi dago zenbat oinartan bat egiten dugula denok, etxe bizitzaren gaian adibidez, eta gero ia gehienak zaintza mugikortasunaren beharre ezberdinetan, txirrinda parkea, kirol parkeko txirrinda parke horretan. Bereziki aipatu nahiko genuke, PS eta EAJak egindako proposamen asko gobernu taldearen agintaldi planan jasotako egitasmoekin oso lerrokatuak daudela. Eta gobernu taldeak aurkeztutako aurrekontuak gobernu plana bideratuak daudenez, PSeren 53 proposamenetik 23 onartuak izatea,
€43, oker ez banago, eta EAJaren 40 proposamenetik 18 onartuak izatea, €45, oker ez banago, aipagarriak eta pozgarriak direla. Deigarri egiten zaigu, EAJak aurkeztutako proposamenen zerrenda luzea, 40 proposamen. Eta proposamen horien artean, egotea besteak beste beraiek 2021erako egin eduki behar zituzten lan batzuk. Zein da lan hori, udal eraikinen energia auditoretza. Eta berdina gertatzen da, zuen zerrenda ikusita, eroseinek ulertuko luke, edo pentsatuko luke, azken urteetan oposizioan egon zaretela. Zer erakusten du? Erakusten duena azkenean, azken urteetan gobernatzerakoan erakutsi zuen arduragabekeria. Eta hori da demostratzen dena. Lege aldi honetako bigarren aurrekontuak izanik, pozgarria da ikustea alderdi ezberdinen zenbait proposamen onartuak izateaz gain, dagoeneko martxan daudenaren erantzuna jaso izana, kasu hauetan bezala, herri mailako autobusa, eguzki panela jartzea, Euskaran Harrera programa, etxe bizitza dutzen diagnostikoa, IR-aren kudeak eta integrala, zaintzaren beharren diagnostikoa, bizikletantzako aparkalekua, udaltzaingoaren kontratazio udaletik egitearena da ez arkauteko zerrendetara jotzea. Hau da, erakusten du udala martxan dagoela, eta ez da onartuko dugu eta gero ikusiko dugu egiten den edo ez. Onartzen dugu eta egiten dugu. Eta hori da erakusten duena udal gobernuenek, eta hori da aurrekontuetan jasotzen dena. Beste barik. Eskerrik asko, Koldo. Ondoren hitza alderdi sozialistarena. Ez duzu hartuko? Igualen erabili dituzu bi txandetako hitza denbora baina. Ez daukat, bi horri irakurtzeko bukaeran, eta ingoetena da, 10 15 hartu. Lehen 15ean 22 erabili dituzu, ez banago oker, eta igual... Ni balorazio inguruan ez daukat zer esateko. Oso ondo, txanda pasa ingo du alderdi sozialistak, urrengo taldea alderdi jeltzalea, ez dakit nork hartuko duen hitza taldean ere edo... Gonzalo, zuk? Aurrera. Bueno, ikusirik balorazioetan, ne ustez ez geha sartu beharrikan, bai EH Bildu eta botzan hitzein dituzten proposamenak dielako, batez ere gure aurrekontu proiektu baino lehenako dielako, eta beraien aurrekontutan sartuta daude. Gero bai nahiko nuke, PSren proposamenetan, zuzenketa partzaletan, argi daukagu urtetan egon zehatela olako proposamenak egiten eta zuzenketak egiten, askotan gure aurrekontutan, udala aurrekontutan onartuk izan diela, etxe bizitzarekin lotura dazkatenako, arlo sozialetan lotuta dazkatenako, autobusa bengoz zuen eskakizun urtetan egon dena, eta patxal eta urratz aurrera di joan horretan, eta ere begi honez ikusten ditugu. Eta gero gure proposamenak ez ditugu mahai gainean jartzea, baina bai nahiko nuke Koldori erantzun, batez ere nik ez dakit non bizi zaren, badakit Hondarribian zerela bizi, baina batez ere gure programatako batez ere partidak dire. Gure programa irakurtzen baldin badituzu, argi ikusten da, hor daudela zerrendatuak gai guztiak, bat edo bestia, eta gustatuko litzaiake gutxienez errespetuz hartzia gai guzti horiek. Eta zertan egon geren, zen zuek egon zaete, guain da mazute, 2 urte gobernuan, eta gauzak ikusten diren, nola, kostata lanpernak aurrera egiten diren. Eta kostata lanpernak aurrera egiten diren, baina hori zaetenak egiten da EAJaren proiektu guztiak aurrera ematen. Eta orduan gustatuko, dan ere txanda, barkatu, bale? Gutxienez errespetua, hori azten zaizue askotanta. Eta orduan, horregatikan, nahiko nuke, hor argi utzi. Bestaldetik, gure proposamena bozkatuko dugunetikan, bai soeren eta bai guria, bilek alde ingo dugu. Mila esker. Eskerrik asko, eta azken udaltaldea balorazioa egiten abotxanitz. Aitzol, mesedez? Bai, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman gainontzeko alderdiei, aurkeztu diren proposamen ezberdinengatik, eta proposamen guztiak dira guretzat interesgarri, izan daitezke berritzaile, baina batez ere aberasgarri izango da, herritar ororen bizi kalitatea hobetzen lagunduko duten enean. Baina kasu honetan, EAJ eta PSren arteko aliantzak sortu nahi duen errelatoaren aurka, non bestei etzaien partida bat onartu, Koldok datuak eman ditu, bakoitzaren zenbat partidetatik jasoko diren 2025ko aurrekontutan, da nik uste dut
horrekin gelditu behar garela, alderdik iratikan aratago, azken finean herritarrentzat onena bilatu behar dugu, eta gure ustez behintzat, 2025ko aurrekontutan hala jasotzen bada, irabazle kasu honetan herria izango da, ez? Eta bestetik, aipatu behar dugu ere, bai EAJak eta bai PSek aurkezturiko proposamenak gure bozka kontrakoa izango dela. Jakin badakizuenez, gainontzeko proposamenak txertatzeko beste batzuk ezabatu edo beste toki batetik kendu edo murriztu egin behar dela. Eta planteamendu hori ere gaur daño ez da egin, beraz hori guztia kontun hartuta, gure bozka kontrako izango da. Eta amaitzeko bai nahiko nuke azpimarratu ideia bat, eta naiz eta batzuek kontrakoa irudikatu nahi izan, guk bai aldarrikatu behar dugu ez gaudela hain urrun benetan oposizioa eta gobernuko alderdian gaudenak. Tamalez hemen bi errealitate edo bi unibertso sortzen ari dira batzuek, eta nik uste dut kasu horretan bidean nahiko hurbil gaudela, hurbiltzen goazela, eta behintzat, gure aldetik behintzat heldu dizaiogula horri. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol. Bada ulerturik bai Agotxanitz eta EH Bilduk beraien proposamenak erretiratzeko nahia adierazi dutela, idazkari jaunari adierazi nahi diot, bozkatuko ditugun proposamenak izango direla alderdi sozialistak aurkeztutako emendakinen blokea eta alderdi EAJak edo PNVek aurkeztutako blokea ere bozkatuko dugula. Hemen, kontutan hartu argipen bat eman nahi nuke, izan ere jasota daude lehen Josuk aipatu duen bezala kopuruak, proiektuak dira, 150 proiektu aurkeztu dira, 60 daude onartuak, ez beti kopuru berdinetan, baina blokeka bozkatuko dugu, batzutan handiagoa direlako aurrekontuan jasotakoa proposatutakoa baino, eta bestetan txikiagoa, baina blokeka bozkatuko dugu ados. Beraz, alderdi sozialistak aurkeztutako proposamenen 12.402 sarrera erregistro bitartez aurkeztutako proposamenen aldeko bozka, kontrakoa, ez da aurrera atera, eta EAJak aurkeztutako proposamenen aldeko bozka, aurkakoa, ez dira aurrera atera, aurrekontuan jasota ez daudenak behintzat. Proposamenaen bozka hau eginda, orain aurrekontu orokorraren balorazio orokor bat egiteko, egingo dugu 10 minutuko saio bat, udaltalde bakoitzak, eta kasu hontan handienetik txikienerako udaltaldeek egingo dute. Beraz, Agotxanitz hasiko da balorazio orokorrekin eta estitxuri emango diotitza. Arratsaldeon, mila esker, alkate jauna. Nik ere koldoke egin bezala, hasi nahiko nuke hitzartze hau agintaldi planan esan genuena saio honetara ekarriz. Bertan esaten bai dugu, 4 urte barru, Hondarribia koloretsuago bat irudikatzen dugula, euskaldunagoa, Hondarribia eskuzabala, elkartasunean oinarritua, Hondarribia modernoagoa, bertakoentzat izango den herri atsegin eder eta justua, parekideagoa eta kanpotik datozenentzako lagunkoia. Modernoagoa, bai. Gure garaira egokituko den administrazio bat behar dugu, dauzkagun erronkei erantzuteko bide berriak jorratuko dituena, prozedura berriak, parte hartzailegoak bultzatuko dituena. Alkateak lehen esan du, eta hala da, alkateari dagokiola aurrekontu proposamena egitea, baina ez du bakarrik egin nahi izan. Alkateari dagokio, baina jasotzen diren gastu eskari ugari horiek orekatzea eskura dituen baliabide mugatuekin. Baliabideak mugatuak direnez, aurrekontua osatzeko lanketak tentsioak sortzen ditu. Tentsioak desira eta beharren artean, tentsioak behar eta baliabideen artean. Beraz, aurrekontua osatzeko lehen zeregina helburuak eta helburuak lortzeko bideak zehaztea da. Testu inguru honetan, debate politiko serioa egiteko aukera ireki zigun alkateak alderdi guztiei.
Aurrekontua osatzeko proposamenak egiteko aukera eman zigun guztioi. Zergatik egin du erokeria hau? Sinistuta dagoelako, edo sinistuta gaudelako adostasunak eta kontsentsuak indarguneak direla. Prozedura berritzaile hau gainera gardena da, gardentasuna bermatzen du. Diodan bezala, hasieratik guztiok parte hartzera gonbidatuta gaudelako. Hasieratik helburuen finkatze horretan parte hartzeko aukera ireki zaigulako. Baina posizioko alderdiek ez duzue berrikuntza gustoko. Nahiago duzue gauzak beti egin diren bezala egiten jarraitzea. Eta noski jarrera horrekin aurrekontua herritarren zerbitzura dagoen tresna borroka eremu bihurtu da. Ez omen da oposizioak egindako proposamen bakar bat onartu. Baina realitatea da, proiektu asko konpartitzen ditugula. Inkluso Josu saiatu da nolabait hortik ere eskakeatzen, ez? Kointzidentziaz hitz egin du. Baina, hala ere, sarritako epeaz kanpo aurkeztu dituzuen proposamen asko jasota daudela, nik uste dut argi geratu da. Soeren kasuan 3 milioitik gora eta EAJaren kasuan 1.700.000 gora. Ez eduki beldurrik proiektuak konpartitzen ditugula esateko. Adostasuna ona da. Eta herritarren ongizatearekin konpremitutako politika arduratsu baten oinarria dira. Gogoratu nahiko nuke ere, aurrekontua konpromiso politikoak benetako konpromiso ekonomiko bihurtzeko tresna nagusia dela. Tresna honen bitartez, egoerak perpetuatu edo egoerak eraldatzeko aukera daukagu. Eta gobernu honek aurrekontuen ahalmen eraldatzailean sinesten du. Batez ere, behar handiena duten hoien egoera eraldatzeko aukera horretan. Eta hildo honetan, edo egoerak eraldatzeko zenbat proiektu aurkezten ditugun, hor ditugu gizarte larrialditarako laguntzak, gizarte ekimenetarako diru laguntzak, harrera zerbitzua, gizarte zerbitzuen bulegoa muleatera eramatea, mugikortasuna hobetzeko programak, prebentzio komunitarioko plana, berdintasun ekintzetarako diru lerroa, Mendeluko opengela, auzo sare programa, hiri autobusa. Aipatu ditudan proiektu hauek 2,5 milioi gorako aurrekontua egiten dute. Garrantzia duen beste arlo bat inbertsioen atala izaten da. Izan ere, gizartetik eta eragiletatik egiten diren eskari gehienak hemen biltzen dira inbertsioetan. Kapitulo honek 173ko igoera izan du, alkateak lehen azaldu duen bezala, eta iruditzen zaigu aipatzeko moduko esfortzua dela. Hemendik herriko hainbat auzoetan egingo diren esku hartzeak aterako bai dira. Ez dut sakonduko, baina Arrantzale auzoko obra, Pasaia kaleko proiektua, Aldezarreko termiten mapa, beharrezkoak denak. Aipatutako proiektu guztiak burutu ahal izateko eta herritar, udaltzai eta politikarion eskari asko sartu ahal izateko diru sarrerak indartzeko lanketa egin behar izan da. Egin behar izan dute. Baita lortu bere. Iazko aurrekontuarekin alderatu 18ko igoera bat jaso da. 6. kapituluan jaso da igoera modu nabarmenean. Batez ere, hirigintza aprobetxamendugatik ekarpenetan. Hauek, hirigintzatik eratorritako eskubideak dira. 2006 lurzoruari eta hirigintzari buruzko legean jasotakoak. Beraz, udalaren eskubideak dira. Baina, hau ere, akordiogune beharrean, borroka eremu bihurtu zaigu. Oposizioak aurpegiratzen digu, 2025ko aurrekontuak jasotzen dituen herriko eremu konkretu bati dagozkion hirigintza aprobetxamendu eskubideak fikzio hutsa direla. Eta hemen esan beharra dago, udal gobernu taldearen posizioa legeak diona aplikatzea bezain erradikala dela. Erradikala, aurreko gobernuak Hondarribiako herriarenak diren eskubide horiek ez zituelako kobratu kasu batzutan edo babestutako etxebizitza publikoaren koefizientearen erdiarekin kobratu zirelako. Agian horregatik deitzen diozue eskubidei fikzio. Bukatzen joateko, aurrekontua handitzeko egin diren esfortzuak eginda ere, ez dira bilkura honetan mahai gainean jarri diren proposamen guztiak sartu, egia da. Baina horietako asko agenda politikoan daude. Eta prozedurak aurreratzen lanean egiten baldin badugu, lekua edukiko dute kreditu bigarren bitartez garatu ahal izateko. Aurrekontuak hobetzeko arloak ditu oraindik ere. Efizientzia zorrozten joan beharko gara eta EH Bildu lehen aipatu duen bezala, genero ikuspegia ere gehiago txertatu beharko dugu.
Baina prozedura parte hartzaile eta gardena jarri du alkateak mahai gainean. Alderdien artean konpartituak diren inoiz baino proiektu gehiago jasotzen ditu. Inoiz baino eraldatzaileagoa da eta inoiz baina gaitasun handiagoa du. Ez daukat, ezer gehiago esaterik. Eskerrik asko. Mi esker estitxu, EAJaren txanda, Gonzalo, zure da hitza. Mi esker. El presupuesto para el año 2025 será el mayor de la historia de Hondarribia. Contiene proyectos muy positivos y con los que estamos de acuerdo, por supuesto. No puede ser de otra manera, teniendo en cuenta que algunos proyectos importantes los pusimos en marcha nosotros y el próximo año, si todo va bien, se van a ejecutar. Entre ellos están la reurbanización de Arrantzal Auzoa, cuyo proyecto encargamos hace unos años ya. El traslado de las oficinas de servicios sociales y prevención comunitaria a Muliate, donde se pueden ofrecer los servicios en un lugar accesible. La puesta en marcha del servicio de autobús urbano, en el que todos los partidos estamos de acuerdo en poner en marcha. O la actuación y la mejora del Parque de San Marcos, para que resulte más accesible. También aprobamos el convenio con Visesa para la promoción de vivienda pública empresa frente a Viteri. Un convenio, por supuesto, por el anterior equipo de gobierno y que serán seguramente las únicas viviendas de protección pública que se van a construir y entregar en este mandato. Y además, el proyecto iniciado del gobierno de EAJ, encontramos en los presupuestos de 2025 partidas para proyectos que nosotros también teníamos en nuestro programa de elecciones 2023. La gestión del polideportivo, Pasaya Calea, que habéis dicho que lo incluís en modificación de créditos, programa para trabajar contra la soledad, programas de auditoría energética, instalación de placas solares. Está claro que compartimos proyectos positivos para la ciudadanía de Hondarribia. Itza Mariari, emango di. Eskerrik asko. Baina hainbat gauzekin ezin gara ados egon. Lehenengoa prozedura da, ez ditzuk esan du. Gure inguruko erakunde guztietan, udaletxe, diputazio, eusko jaurlaritzak, gobernuak proposamen bat landu egiten du teknikariekin eta oposizioko taldei aurkeztu egiten die. Talde ezberdinek proposamenak egin dezaten. Baina orain Hondarribian ez da horrela. Hondarribian gobernuak beste udal taldei eskatzen digu proposamenak egitea, gobernuaren proposamena ezagutu baino lehen. Diru sarreren kopurua jakin baino lehen. Udal teknikariak egiten dituzten proposamenak ezagutu baino lehen. Gobernuan dauden talde politikoek ere egiten dituzte proposamenak. Zaila egiten zaigu egoera ulertzea egia esateko. Ez dugu lan egiteko modu hau partekatzen, eta argi esan dugu. Ez dugu informazio guztia hasieratik eta ez zaigu justua iruditzen. Aitzolek esan du hemen bi errealitate kontatzen ari direla batzuk. Bi errealitate kontatzeko bi kontakizun behar dire, eta horretarako bi egon behar dira kontatzen. Bakoitzak jakingo du zein errelato iruditzen zaion egokioagoa edo sinesgarriagoa. Por otro lado, no podemos aceptar que se diga que el presupuesto ya incorpora propuestas de AJPNV por valor de más de 1,5 millones. Recibimos las respuestas a muchas de las enmiendas y en algunas indicaba que esa petición ya estaba incluida en el presupuesto inicial. De acuerdo, pero de una manera muy general, en partidas generales, sin ninguna garantía de que se vayan a ejecutar esos proyectos de la manera que nosotros los entendemos. Y ponemos un ejemplo muy sencillo. Pedimos una partida específica dentro de las fiestas para hacer un concierto el día 27 de agosto, sábado. Y se nos responde que ese día se hace Gazte Eguna y que hay dinero reservado para esa ocasión. Son 10.000 euros que se cuentan como que ya compartimos ese proyecto. Nosotros no lo entendemos así, porque eso no es lo que hemos pedido. Si dentro de ese 1,5 millones están esos 10.000 euros y ese es el procedimiento con el que se ha entendido los proyectos que compartimos, nosotros no estamos de acuerdo con esa afirmación. No se ha incorporado al presupuesto que hoy presentáis ninguna propuesta nueva de los grupos de oposición. Ninguna propuesta nueva. No hay flexibilidad a la hora de haber reducido propuestas vuestras e incorporar de la oposición. Los únicos cambios que ha tenido la primera propuesta que recibimos a la que hoy traéis aquí tienen que ver con proyectos que, por el motivo que sea, no se llegaron a incluir en la primera versión.
pero no se ha incorporado ninguna propuesta de los grupos de oposición que no sea de esos proyectos que compartimos. Y sin ningún miedo digo que compartimos proyectos, pero de los que no compartimos, este equipo de gobierno no ha incorporado ningún nuevo proyecto. Otros aspectos que no compartimos es la bajada de partidas, por ejemplo, para actividades del sector del comercio, 100.000 euros menos en 2025, o que no haya ninguna partida destinada a facilitar el acceso a la vivienda. Oraindik, hainbat balkoietan ikusten dira oposizioan zinetenean martxan jarri zenuten kanpaina Hondarribian bizi nahi dugu, baina gaur aurrekontu honetan ez dago Hondarribitarrei etxebizitza eskuratzea errazten dien partidarik. Guk gutxienez ez dugu aurkitu. En realidad, lo único que hemos encontrado en relación a vivienda es esa partida que ha aumentado muchísimo en relación a los aprovechamientos urbanísticos. Es curioso que en el capítulo de vivienda no haya prácticamente ninguna referencia en el presupuesto, pero sí a los aprovechamientos urbanísticos que se van a obtener del desarrollo de viviendas privadas en el entorno de la urbanización Jaizkibel, en el Golf. Y nos preguntamos si es ahí donde este Gobierno va a poner el foco y sus esfuerzos en materia de vivienda, en recoger aprovechamientos urbanísticos de la construcción de viviendas privadas. Para la elaboración de estos presupuestos se han subido los impuestos y las tasas de manera general un 3,5%. Se ha pedido un mayor esfuerzo a la ciudadanía para ofrecer más servicios públicos, pero no se ha tenido la misma consideración, por ejemplo, con clubes y asociaciones de la ciudad a los que no se ha querido subir la subvención, tal y como habíamos solicitado entre nuestras enmiendas. No nos parece una propuesta coherente. Tampoco hemos encontrado ninguna partida destinada a realizar un proceso de presupuestos participativos de esa manera de la que se pedía durante años. Hay un proceso de participación que viene del planeamiento, pero no tenemos claro si es un proyecto para decidir qué se va a hacer con un dinero que está ahí programado. Bueno, orduan, honengatik, guztiagatik, ezin dugu aurrekontu honen alde bozkatu, baina ez dugu kontra bozkatuko ere, hainbat proiektu begionez ikusten ditugulako eta partekatzen ditugulako. Horregatik, EAJ udal taldea abstenitu egingo da. Urteetan, EAJaren udal gobernuak aurkezten zuen aurrekontuan, agertzen ziren proiektu eta ekimen asko partokatzen zituen Abotxanitzek oposizioan zegoenean. Aurten egin den kontakizun hori kontutan hartuta, urteetan zehar alderdi guztiek partekatu ditugu proiektu asko. Baina diferentzia zein da, kasu honetan Abotxanitzek beti kontra egiten zuela. Guk berriro ere abstenitu egingo gara aurten. Zein dago deseroso akordioekin? Eskerrik asko, bioi. Eta ondorengo txanda alderdi sozialistako Josu zurea da hitza. Bueno, presupuestos 2025 son unos presupuestos mejorables, por unos presupuestos sociales y cercanos al ciudadano. Desde la alcaldía se nos presentan unos presupuestos que ascienden a un total de 34.262.533 euros. Si bien son cantidades importantes, son unos presupuestos que no son realistas más allá de establecer unas inversiones elevadas, dejando aspectos de la vida diaria fuera de los mismos. Para empezar, en el capítulo de ingresos, por parte de la alcaldía, se nos presenta que la partida de ingresos de 4.503.000 euros provienen de unos hipotéticos ingresos procedentes de aprovechamientos urbanísticos. Estos provienen de las edificaciones que se realicen y, en concreto, entre otras edificaciones de los 25 parcelas en la urbanización Jaizkibel. Entrando en el detalle y en el presupuesto del 2024, las previsiones de los aprovechamientos urbanísticos eran de 500.000, de los que en noviembre de este año tan solo se han recaudado 178.108 euros. No se entiende cómo en este caso la alcaldía nos presenta una entrada de ingresos con los antecedentes que tenemos sobre esta cuestión. Además, sin tener un plan general de ordenación urbana aprobado, es complicado que se lleven a cabo estas iniciativas. Hay que pensar que estas parcelas y otras pueden tener unas calificaciones diferentes a las actuales en las normas subsidiarias. Por lo tanto, son ingresos hipotéticos. Antes de entrar a valorar las partidas de gasto, tengo que hacer una referencia a la forma de plantear por parte de la alcaldía la metodología de elaboración del presupuesto.
Desde la alcaldía, la oposición, y en este caso al Grupo Socialista y al resto de los partidos, incluyendo a los que conforman el actual equipo de gobierno, se les pide que presenten propuestas al proyecto de presupuesto de 2025. El Grupo Socialista entiende que este procedimiento no es garantista ni transparente. Quien pone las normas en juego es alcaldía, a la vez que esconde el tamaño de la pelota con la que jugamos, que no es ni más ni menos que la cantidad de gasto que se puede permitir este ayuntamiento en función del ingreso y sus obligaciones, lo que se llama el tope de gasto. No entendemos cuál es el motivo de esta forma de proceder, pero lo cual sí estamos dispuestos a exigir al alcalde que cambie de actitud y plantee las cosas de forma razonada, que presente su propuesta y, si es posible, consensuada con su equipo de gobierno, antes de presentarnos a la oposición un proyecto. Con este procedimiento puede ocurrir cosas tan extrañas como que las propuestas del alcalde, alguien en su equipo de gobierno le enmiende la plana. Sencillamente no entendemos esta forma de actuar. En el contexto del presupuesto hay algunas cuestiones que desde nuestro punto de vista nos preocupan. Y en primer lugar, el déficit nuevamente en el polideportivo, que supone en torno a 300.000. Por menos se ha liquidado Hondarribia Lancen. El argumento fue que era insostenible, cuando el déficit venía del polideportivo, algo que a día de hoy no está en vías de solución. Nos preocupan las importantes reducciones de los servicios sociales en materia de ayudas a familias y ayudas energéticas, con una rebaja del 50% en cada una de las partidas, de 40.000 a 20.000 en cada una de ellas. Es llamativa también la reducción en materia de personal de los servicios sociales. No se entiende cómo cuando hay una subida del presupuesto del 15% no salga reforzado el Departamento de Servicios Sociales, que en estos momentos es necesario reforzar, sino que se reduce el 10%. Lo mismo se puede decir del servicio de archivo, que supone un 50% de reducción, cuando la política de este ayuntamiento hasta la fecha ha sido la de dotar al archivo de recursos para digitalización y el vacío de documentos. En materia de vivienda no hay una sola mención a la ayuda de alquiler para los ciudadanos de Hondarribia, ni para Alokabide. Hay que recordar que el ayuntamiento tiene el compromiso de aportar un dinero a las personas que alquilan su vivienda y tampoco hay mención a las ayudas de los alquileres para los ciudadanos, sabiendo la situación en estos momentos de Hondarribia. El Grupo Socialista ha presentado una serie de enmiendas a las propuestas del alcalde, un total de 3.751.552. En ellas se abordan cuestiones como la movilidad urbana, la vivienda, las ayudas al comercio y propuestas de aparcamiento y ayudas sociales. De las enmiendas planteadas por el Grupo Socialista, algunas de ellas son coincidentes. Sí, ya sé que es un término un poco peyorativo, no sé si es peyorativo o una cosa rara, sí, es que son coincidentes. O sea, es decir, una parte importante de lo que nosotros hemos planteado y el equipo de gobierno son coincidentes. Y estas contemplan el proyecto de presupuesto de la alcaldía y están contempladas, coincidiendo en el tema del autobús urbano, la movilidad, el acondicionamiento de los servicios sociales, cuestiones que han sido reivindicadas históricamente del Grupo Socialista, que comenzaron sus pasos en la anterior legislatura. Y ahora voy a entrar, es decir, de los 3.700.000, las partidas que yo he mencionado son 3.047.000, de los cuales lo que nosotros hemos retirado son 774.450. Es decir, esos millones que aparecen por ahí no los he visto por ningún lado. Esto es una forma, es decir, la forma como estamos haciendo es una especie de ingeniería procesal, ¿eh? Es una ingeniería de procedimiento de presupuesto. Lamentamos que el resto de las propuestas planteadas por el Grupo Socialista no se recojan cuestiones como ayuda a paliar la situación de la vivienda de los ciudadanos de Mugondo, a partir de 250.000 euros para ayudas a los ciudadanos de todas las edades. Se rechaza también la partida de 100.000 euros para el material escolar. Tampoco es aceptada la partida de ayudas para la edificación energética. Se rechazan las medidas que evitan las inundaciones y subidas de mareas, tanto en Mendelu, subiendo de Lezones, como en la Reca de Santa Engracia. El proyecto de Javier Ugarte es otra de las propuestas que también están rechazadas. En vivienda hemos planteado dos cuestiones que nos parecen necesarias. Se trata de dos proyectos, uno el de Muriate y el terreno del ayuntamiento y otro el de Damarri. Y en este último, hacer un parking a niveles menos 2 es una zona de entrada que reúne unas condiciones excelentes y la partida era de 200.000, que ha sido rechazada. Somos partidarios de crear una empresa pública de vivienda con el control municipal, tal y como tiene varios municipios, que facilite desde una posición autónoma la construcción de vivienda pública en Hondarribia. Tendría la función, además, de facilitar el acceso a la vivienda a los ciudadanos, facilitar la información de todo lo relacionado a las ayudas para la regeneración de vivienda, llevar a cabo políticas sociales que permitan el alquiler habitacional a los ciudadanos que necesiten esos servicios,
lo permitiría los sectores como la hostelería y sus trabajadores y pueden acceder a una vivienda cerca de su trabajo. Y en esta partida eran 100.000, también ha sido rechazada. Queremos llevar adelante la consolidación de Música Escola como un proyecto municipal y retomar los trabajos realizados en la anterior legislatura que permita que los ciudadanos de Hondarribia tengan una escuela municipal de música, para lo que proponíamos una partida de 100.000 euros. También planteamos la consolidación de un lugar de la memoria que recuerde a todas las personas asesinadas en Hondarribia y que están contempladas como víctimas por el Gobierno vasco con una partida de 6.000. Preparar un proyecto de centro cívico en Muriate que responda a las posibilidades de que los ciudadanos de esta zona tengan un lugar de reunión, un espacio para la biblioteca, para una ludoteca de barrio, salón de reuniones. Sería conveniente preparar una comisión de encuesta para su consulta, para lo cual destinábamos una partida de 18.150 que también ha sido rechazada. En materia de ayudas sociales, tanto en ayudas de familias como en ayuda energética, la propuesta nos parece bastante reducida, en lo que creemos que deben de aumentar hasta 100.000 euros en el caso de las familias y a 75.000 euros en las ayudas energéticas. Y en este tema me paro un poco en el sentido de que cuando de alguna forma se plantea esto, se nos dice de que no se gastaba más en familias. Yo, a veces, claro, si no ponemos partidas, pues tampoco vamos a gastar. No estaría de más analizar si en este momento en Hondarribia, más allá de que si las partidas se gastan o no, qué necesidades de los ciudadanos hay. Es decir, en este momento se está diciendo que la pobreza infantil está en torno a los 28% a nivel de España. Hombre, algo habrá también en Hondarribia. Es decir, que de alguna forma no decir, no, es que no vienen, es que no es necesario porque no se gasta. No, oiga, no estaría mal el que hiciéramos un estudio, igual que como la vivienda, hiciéramos un estudio de cuál es la situación real de la gente de Hondarribia, tanto de niños, de los críos como de los mayores. No estaría mal. Y sobre todo, igual, seguramente estas partidas las aumentaríamos. Estas cuestiones son parte de otras, de que el Grupo Socialista, siguiendo su trayectoria de Hondarribia, que es la de colocar en el centro de la agenda urbana que los ciudadanos tengamos una ciudad amable, con especial atención a los barrios, con lo que apostamos por propuestas de largo recorrido y rechazamos las improvisaciones. Nos hubiera gustado en estos presupuestos presentados hubiera contemplado cuestiones que nos parecen importantes, como abordar las ayudas a los alquileres, en que Hondarribia cuenta con una sociedad pública para abordar el problema de la vivienda, el aspecto como un parque de vivienda pública. No podemos contar con ayudas para la puesta en marcha de ascensores en las casas, con problemas de movilidad, ayudas energéticas para la familia, la situación de la telefonía en algunas partes de la ciudad, las ayudas al comercio, contar con una escuela municipal de música, que las ayudas de las familias no se reduzcan, las ayudas al comercio, el largo, etcétera. El Grupo Socialista valora positivamente algunas cuestiones planteadas en este presupuesto y no tengo ningún problema en decirlo, ningún problema, ninguno. Lamentamos que no se hayan tenido en cuenta nuestras propuestas. Y además vemos que en la política de ingresos que en este presupuesto recoge no es muy garantista por contar con ingresos y unas partidas hipotéticas que para nosotros no son realistas, por lo cual nuestro voto será la abstención. Eskerrik asko, azkenik Bilduren izenean, Garoa, zuk hartuko duzu hitza? Zure hitza, ba. Bai, kaixo, arratsaldeon guztioi. Gure aldetikan ez gara zentratuko ideia konkretu proposamena hoien balorazio bat egiten iruditzen zaigulako ja nahiko ere aipatu direla, beste begirada bat eman nahiko genioke aurrekontu hauei. Bi ideia nagusi, alde batetikan sarrerei dagokionez, dagoeneko ere aipatu da aurrekontu hauek 34 milioitik gorakoa direla eta lehengurtean baino 5.200.000 euro gehiago. Pixka bat historikoan begiratu nahi izan dugu eta honek esan nahi duena da 2020an baino 12 milioi gehiago jartzen direla mai gainean. 22 milioi zirelako 2020an, 21ean 24 milioi, 2022an ere beste 24 milioi, 2023an 25 milioi, 24ean 29 milioi eta orain 34 milioi. Begiratu nahi izan dugu non kokatzen den gure herria, Hondarribia, Gipuzkoako beste udalerriekin konparatuz eta pixka bat biztanlego antzekoa bai behitik edo goitik, ez? Hartu ditugu eredu bezala Andoain, Lasarte, Azpeitia, Pasaia edo Tolosa, eta ikusten dugu, Andoainek 27 milioiko aurrekontuak, Lasarte 42, Azpeitiak 24, Pasaiako 33, Tolosako 18,
Beraz, iruditzen zaigu, 2025ko aurrekontuetan diru sarrerak handiagotzeko egindako lanketaren emaitza handia izan dela eta bereziki izan dela inefizientziak identifikatzea eta beraiek hondarribitarren alde jartzea. Azken finean, diru guzti hauek albideratzen digutelako proiektuak aurrera eramatea eta ikusi dugun bezala, badaude idei asko, zerrendan ezinean gelditu direnak. Hori izan mai gainean jarri nahi genuen beste bat, baina gero dago beste ideia bat azpimarratu nahi genukena eta da gastuei. Ze denbora guztian gaude ideietaz hizketan, proiektuetaz hizketan, baina nola egiten ditugu posible proiektu horiek edo ideia hauek. Eta horretarako begirada jarri nahi izan dugu gastuen alorrean lehenengo kapituluari. Azken finean erreferentzia egiten diola pertsonal gastuari, udalak bere ze pertsonal baliabidekin, ze muskuluarekin aurre egiten dien jasotako proiektu guzti horiei. 2025ko aurrekontu hauek aurten aurkezten direnak eta kontutan hartuta Eustaten arabera 2024ko urtarrilaren batean zenbat biztanle zauden herrian, esaten digu 550 euro ordaintzen duela herritar bakoitzak, hondarbitar bakoitzak, udal langile bakoitzarentzako. Igorrek aipatu digu hasieran udalak 150 langileko langileria osatzen duela. Guri suertatzen zitzaigun galdera, 550 euro pertsonako asko da, gutxi da. 2024kotara juten baldin bagera 507 euro zen pertsonako inbertitzen genuna udal langileengan. Lehen aipatu da, 2025an badago kontratazio berriak egin nahi direla eta oso beharrezkoak baditugun teknikariekin. Eta berriz ere galdera berdina, hori zer da, asko, gutxi da, Hondarbila zer dugu, beste Gipuzkoako herriekiko parekatuta dago, atzeratuagoa dago, ez? Eta ulertzen duguna da, datuek beti laguntzen digutela erantzuna ematen, eta gero bakoitzak egingo dula bere irakurketa. Aipatu bezala, Hondarbilan 2025ko aurrekontu hauek esaten dute 550 euro biztanleko ordainduko dugula udal langilegoentzat. Andoainen 711 euro pertsonalera doa biztanleko. Lasarten 486. Azpeitia 451. Baina beste guztiak, Pasaia, Tolosa, Hernani, Zarautz, 700 eurotik gora edo 600en bueltan. 617 Tolosan, Hernanin 629, Zarautzen 614. Guk azken finean hausnarketa bat ekarri nahi duguna da, ez? Azken finean udal langileria lan handia egiten ari dela aurrekontuetan atzean dauden proiektuak, ideiak aurrera eramaten, eta gainera argi ikusten den bezala baliabide gutxirekin. Erronka asko pilatu zaizkigo gure herriari, urteetako gestio txarraren ondorioz, eta blokeo egoeratik ateratzea eta erritmo hartzea, eta gainera baliabide gutxirekin ez da erresa. Horregaitikan eskerrak eman nahi dizkiegu zenbaki hauen atzean dauden ideiak, planteamenduak aurrera eramateko lanean dabiltzan langile guztiei. Eta baita ere aurrekontu hauen atzean dauden herriko elkarte anitzei ere horiek egiten dutelako gure herria eta hortaz, azken finean aurrekontuek albidetzen dute ikuspegi soziala, herritarra azken finean albideratzen dutelako herriko elkarte hauek ere beraien diru laguntzak izatea. Beraz, naiz eta alderdi batzuk bestelako irakurketa bat egin, aurrekontu hauek iruditzen zaigu inoiz baino konpartituagoak direla. Azken finean, Hondarribia bizigarriagoa, sozialagoa, berdeagoa, kohesionatuagoa eta euskalduna izateko. Eta baita ere udala modernoagoa eta baliabideekin jardun ahal izateko. Udal sendo bat gabe ezin degulako ezer aurrera eraman. Eskerrik asko. Mi esker Garoa. Bozketaren eman aurretik, pixka bat udal taldei entzun da, pare bat hausnarketa aipatu nahi nituzke. Lehenik eta ben eskerrona adierazi, uste dut lanketa handia dela aurrekontuak aurkezteko egiten den saiakera hau, ez soilik alkatetzatik, gobernu taldetik
baita ere lehen hasieran aipatu dudan bezala udaltalde ezberdinetatik ere, bai ikusi dut eta udaltalde guztiak adierazi duzute kointzidentzia asko baditugula, talde ezberdinek, orduan azpimarra jarriko nahiko nuke herriaren, Hondarribiaren beharren ikuspegian kointzidentzia asko baditugula udaltalde ezberdinek, eta hori bai niretzat eta gobernu taldearentzat erronka bada kointzidentzian ditugun ikuspegi guzti horiek gauzatzen jutera, ez? Eta zalantzari gabe, etengabeko hobekuntza batean lanean jardungo dugu gobernu talde honetatik, egin ditugun edo izan ditzakegun gabezietatik haratago sinistuta gaude, zalantzari gabe jarraitzen dugun prozedura egokia dela, aipatu da batzuren aldetik ez dela gustokoa, baina nik eukidut aukera beste zenbait ordezkari politikorekin, agintari politikorekin elkarbanatzeko prozeduraren inguruko hausnarketa eta guk ezarri dugun lan egiteko modu berri hau baita ere beste hainbaldekoetan lantzen ari dira, batzuk antzeko prozedurak burutu dituzte, beste batzuk antzeko prozedurak burutzera bidean jarri dituzte beraien antolakuntzak, eta sinistuta gaude hobekuntzak egin behar badira egiteko pres gaude noski, baina horrela lan egiteko asmoa badaukagula. Izan ere, hemen esan da, zerotik landu nahi dugu udaltalde guztiekin egin beharreko aurrekontua, badakigu guztiok, uste dut inor ez dela hemen ez jakina, guztiok badakigu aurrekontu bat egiterako garaian ziurrenik ez, seguru denok utzi behar ditugula hainbat proiektu albo batera beste momentu batzutarako, izan ere baliabideak mugatuak diren heinean denok ditugu albo batera utzi beharreko proiektuak, eta espero dut ibilbidean gauzagarri izatea ez dakit guztiak, baina horietako asko. Hemen aipatu da badaudela aurtengo aurrekontu proiektuan eta datorren urteko aurrekontu proiektuan, eta datorren urtean gauzatuta ikusiko ditugun hainbat proiektu, lehen esan da, 17 urte eskatzen ari direnak eta 17 urtean burutu ez direnak datorren urtean gauzatuak ikusiko ditugu, eta iruditzen zait gauzatzen ari garen udal bat bagerala, baina hobekuntza etengabeko horretan guztiok uste dut badaukagula erronka hori gure gain hartu beharra. Izan ere, lehen aipatu da 130 proposamenetatik 60 onartuak daude, eta ez dela ulertzen oso ongi zertan diru kopuruak onartutakoak eta ez onartutakoak, aipatu beharra daukat ere Alderdi Sozialistak esaten duenean autobusarentzako proiektu bat sartu duela bere proposamenean 100.000 eurokoa, eta 486.000 euro kostatzen duenean 486.000 euro jaso direla aurrekontuan, edo etxe bizitza edo lurzorua erosteko euro bat proposatu duenean eta 830.000 euro jasota daudenean aurrekontuan, 830.000 euro jasota daudela, uste dut azpimarra jarri behar dugula proiektuetan, diru kopurutan baino, eta iruditzen zailen aipatu dire hemen portzentaiak, zenbateko onarpen portzentaiak dauden, eta onarpen portzentai nabarmenak daude ez. Hobekuntza, uste dut guztiok gure gain hartu behar dugun erronka bat badaukagula, hori izango baita gure herriarentzat, guztiok sentitzen dugun Hondarribiarentzat, erronka etekingarri bat, eta horreri aurre egitea, saiakera horreri aurre egitea guztion lana badugu eta nirea lehenengoa. Beraz, ongi baderitzozue, pasako gara 2025ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamena bozkatzera. Ez duzu bozkatzea nahi, oraindik edo? Azaldu zure argipena. Gertatzen dek, y lo que ocurre es que con este procedimiento del presupuesto y de las retiradas, que yo le llamo aquí lo que es la ingeniería
presupuestaria nueva, en el sentido de que yo simplemente decir que de las partidas que yo he sumado, de las que yo he presentado, son 3 millones y algo. Y que la diferencia entre lo que he presentado y lo que yo he presentado en la propuesta y lo que de alguna forma no se ha aceptado, la diferencia son 700.000. Simplemente decir eso, lo tengo que decir así. O sea, esa suma que haces tú de 400... no, o sea, es decir, yo simplemente tengo que decir de que yo he presentado 3.700.000 y pico y las cantidades que yo aquí he soltado que no se han aceptado son los 3 millones y algo. Punto. No tengo más que decir. Bai, eskerrik asko, Josu, hori argi gelditu da lehen, azaldu duzunean argi gelditu da, eta horregatik nik ere azalpen hori eman dut, planteatzen duzunean enpleguaren sustapeneko programa bat 0 eurokin, aurrekontua jasotzen ditugula 255.000 eurokin adibidez. Eta hori da, esan dudana nik, zurea argi geratu da, eta uste dut nirea ere argi geratu dela, beraz, hori azalpen horiek eginda, Udalbatzako lehenengo puntuari aurre egingo diogu, 2025ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, honela aurrekontua gehiengoz onartuta geratzen da, eta erraminta izango dugu, espero dut urte hasieran lehenbailen. Ba, 2025ko aurrekontua onartuta, kudeaketa batzordetik datorren bigarren puntua 2025erako plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzeko proposamena dugu. Eztabaida gai, izan ere aurrekontuarekin batera urtero lanpostuen zerrenda ere onartu egin behar da datorren ekitaldikoa, eta aurten hainbat aldaketa egin ditugu urtean zehar, eta oraingo honetan ere aldaketa txikitxo bat egitea proposatzen dugu, izan ere hobekuntza bat da, gero badaude aldaketa batzuk terminoetan eta hizkera aldetik, baina bereziki aldaketa bat jasotzea proposatzen dugu, izan ere badago brigadaren sailean erreten bezala kobratzen zituzten gehigarri batzuk orain artean, eta behin eta berriro teknikarien txostena jasotzen genituen, hori etzela egin behar zituzten guardia horiek eta aparteko ordu horiek ordaintzeko modurik egokiena, eta proposatzen dena eta legean horrela jasotzen dena da, soldataren trinkotasunean jaso behar direla egin beharreko guardia eta lan ordutegi horiek. Eta honela lanketa bat burutu dugu, aztertzeko zenbat lan ordu egin behar diren datorren urtean, 2025 urtean, zenbat langile dauden lan ordu kopuru horiek egiteko, eta orain arte erretenetatik jasotzen zen kopuru finko bat egiten zuten ordu bakoitzeko, hemendik aurrera jasoko dute, beraien lehen esan dudan bezala, beraien soldataren barruan, 3 saietan, 4 langile dira, igeltsero taldeko buruak, elektrikari ofizialak eta 2 elektrikarik jasoko dituzte dedikazio bereziko lansari hauek, eta bakoitzak portzentaia desberdin badauka, horrela diru kopuru berdina jasotzeko urtean zehar. Igeltsero talde buruari dagokionez 15,36ko portzentaiako dedikazio bereziko lansaria jasoko du, elektrikari ofizialak 16,85koa eta elektrikari taldeko buruak 15,01koa. Ez da soldata igoera bat, baizik da soldata jasotzeko modu ezberdin bat, legearekin lerrokatuago dagona, eta hori da proposatzen dugun aldaketa 2025erako plantilla organikoan, eta hori da bozkatzera eramango duguna. Ez dakit galderarik edo zalantzarik baden? Pixkat aipatu, askotan esan dugun bezala, eskertu pertsonal sailetik egiten ari den lana, eta 2022an egonkortze prozesua, eta azkeneko 2 urte hauetan beti alde bozkatu dugu, zuek gobernu berriak jarraitu duzue ibilbide hori, eta zorionez, langile gehiago daude, baldintza
hobeago dauzkate, eta beti alde bozkatu dugu esaten dudan bezala. Kasu honetan RPT honen aldaketa, zuk aipatu duzun bezala, ez da lanpostu berririk sortzen, karrik aldaketa, titulu baten aldaketa, eta gero brigadaren erretena ere bai, nolabait jasoko dute diru saria beste modu batean, baina aurrera pauso bat da, eta horrela ikusten dugu. Aldeko bozka emango dugu, eskerrik asko. Besterik, beraz, bozketara pasako gara, 2025erako plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aurkakoak, abstentzioa, gehiengoz onartuta beraz. Hurrengo puntua hiri eta lurralde antolaketa batzordetik, hiri eta lurralde antolaketa batzordetik datoz, eta hirugarren puntua hiri autobus zerbitzua martxan jartzeko memoria behin betiko onartzeko proposamena da. Beraz, Estitxu, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Iruditzen zaitu igual egokia historiko txiki bat egitea, jendea entzuten edo ikusten ari baldin bada, bere burua kokatzeko zer den gaur ekartzen duguna. Eta, gauza da, 2021ko ekainean, udalbatza honetan onartu zela, hiri autobusa martxan jartzeko espedientearen hasiera, eta, Gonzaloren hitza kontutan hartuta, gero patxal, iritsi ginen 2024ko ekainera, eta bertan, alkatea aginduz martxan jarri genuen batzordea, eta batzorde horri egotzi zitzaion memoria idazteko agindua. Memoria idazten hasi ziren bitartean, batzordea udaran zehar 3 elkartu zen, eta azkenean memoria hortan jaso zen bai justifikazio sozial, juridiko eta ekonomikoa. Eta azkenean, azterketa batzordeak egindako memoria hori, noa superbizkor, baina pixkat kokatzeko burua, udalbatzara pasatu zen, pasaden irailean, bai? Orduan, udalbatzan onartu genuen memoria hori, eta onartu genuen ere publiko edo jendaurreko EPEA ematea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Jendaurreko epe hori bukatuta, ikusi da ez dela inolako alegaziorik jaso, eta beraz, gaur honea ekartzen duguna da, memoria horren behin betiko onarpena, hori lehenengo lekuan, bigarrenean eskatzen dena edo onartzera ekartzen dena da, zerbitzu publikoak kudeatzeko modutzat hartzea zeharkako kudeaketa, hirugarren lekuan, behin betiko erabakiaren iragarkia berriro ere aldizkari ofizialean publikatzea, eta laugarren lekuan, alkateari almena ematea erabaki hau betearazteko behar diren izapidetzeak egiteko. Beraz, hauxe da onartzera dakarguna. Galderarik, azalpenik? Bai, Kalixa. Eskerrik asko. Estitxu oso ondo azaldu du prozedura zein izan den. Proiektua honetan ere bai, bide lagun gera, EAJ-kok, beti alde bozkatu dugu, batzordetan ere bai, guk esan genuen gure nahia edo gure hausnarketa izan behar zuela pixkate hausartagoa, hor dago maiztasunarena, rifarra sortzen da, bino, guk jarraitzen dugu gure nahiarekin edo gure proposamenarekin, bino, hontan ere bai, bide lagun alde koinziditzen dugu, eta, laizter, minibusa edo autobusa daukagun Hondarribian. Eskerrik asko. Eskerrik asko, besterik. Bai, Josu. Yo simplemente aclarar algunas cuestiones. Yo creo que, no sé si para alguna gente es conocedora un poco del proceso de todo este tema del autobús, quizás la gente de la última parte. Yo deciros que el tema del autobús es una reivindicación histórica que el Partido Socialista siempre ha tenido en mente, pero que, ya venía de la legislatura del 2007. En la legislatura del 2007 hay un movimiento por parte de la Diputación en el cual, históricamente antes, había habido un autobús que iba por la parte de arriba y que luego yo creo que el alcalde anterior a Aitor, que fue Borja, lo quitaron porque se hacía mucho recorrido. Había zonas en las que quedaba muy vacía y lo que ocurre es que la Diputación
el servicio interurbano, después de una negociación, lo mete por lo que es la zona de Basterreta de Torbidea. Es verdad que eso fue un paso importante y luego también la concesión que hubo con el tema del hospital. Pero es verdad que quedaba corto. Yo creo que quedaba corto y un servicio público de autobús en Hondarribia yo creo que es fundamental. Es fundamental. Bueno, yo creo que vamos a ver el recorrido, es decir, de alguna forma el tema de los tiempos, si 20 minutos, media hora, vamos a ver cómo se desarrolla, pero bueno, el echar a andar es positivo. En lo cual, nosotros, desde luego, nuestro voto no puede ser de otra forma que a favor. Besterik, eskerrik asko. Beraz, hirugarren puntua hiri autobus zerbitzuan martxan jartzeko memorian behin betiko onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartuta. Ongi badaritzozu hurrengo bi puntuak elkarrekin azalduko dira eta bozketak modu ezberdinduan egingo ditugu, izan ere antzekotasun handia duten bi puntu dira eta azalpen bakarrarekin uste dut guztiok ulertuko dugula zertaz ari den. Beraz, laugarrena eta bosgarren puntua dira, bata Ama Guadalupekoa 14 zenbakian eskailera atal berria egokitzeko emakida onartzeko proposamena eta bosgarrena berdina, baina eguzki lore 15 zenbakian. Beraz, ez ditxu zuri motizut. Mila esker. Bai, lehendik ere norbaitek aipatu du, puntu hauek ekarriko genitula udalbatzan. Eta bai, gauza da, nahiz eta bi puntu ezberdin diren, bozketa ezberdinakin behar direlako, gaia berdina da. Gauza da, bi komunitate hauetan bizilagunen irisgarritasuna bermatzeko, aszensorea jartzeko proiektua daukatela, eta bi proiektuetan aszensorea eraikinaren barruan sartzen bada ere, horrek eragiten dio eskailerako zuloari, holako moldaketa bat egitea, eta beraz eskailerak birdesinatzea. Diseinatze berri honetan, bide publikoaren okupatze bat ematen da. Igorrek esan du badaude aldaketa txiki batzuk, bai. Guadalupeko 14 kasuan okupatzen den espazioa 2,15 metro karratukoa da, eta eguzki lore 10 kasuan okupatzen den espazioa da 2,70 metro karratukoa. Gauza da, hau administrazioaren ondareari buruzko 33/2003 legeak bermatzen duela, eta lege honen 83.4 artikuluak xedatzen duenaren arabera, emakidaren epea 75 urtekoa edo irisgarritasuna bermatzeko beharrezkoa den artekoa izango dela. Bai. Beraz, horixe da adostera dakargun puntua. Ez dakit azalpen gehiagorik behar den, bai, Gonzalo? Bai, eskerrik asko, ne ustez, hemendikan ez ditxuk aipatu ditugun legeak eta lurra japen kopuru handi horiek, baina nahiko nuke komunitate guztiek animatu, batez ere beste hiri honetan dazkagun lurpilak eta bere etxaurrean egin baliteke errampa bat, ascensore bat, eskaieta bat beraien irisgarritasun hori hobetzeko, kontutan izateko udal aldetikan arazoak ez direla jarriko. Egongo dire lege batzuk eta ondorio batzuk, ondarea edo ezin delako errampa eskuatera edo kasuistika bakoitzak bere esetasunak. Baina udalak honek, bai beraieko, bai guk edo bai edo zeinek egoten den bitate horretan, ni ustez irisgarritasunaren alde inbarko dugu eta animatzen dizuet denekeri, batez ere, lurla japen horiek eskatzeko, ascensoria jartzeko. Leku guztita ezingo da jarri, baina alden bitarte horietan, denak lortzen dugun hiri bat hobeagoa. Besterik? Ongi badiritzezu, laugarren puntua bozkatzen hasiko gara. Ama Guadalupekoa 14 zenbakian eskailera atal berria egokitzeko emakida onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartua. Eta bosgarrena eguzki lore 15 zenbakian eskailera atal berria egokitzeko emakida onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta ere.
bozkatzeko gaiak bozkatu ditugu da. Azkeneko 2 puntuak, batetik 2024ko 3.286 zenbakiko dekretutik gai zerrendan, 15. Errepikatu behar dago idazkari jauna bozketa edo ontzat ematen da dokumentazioan jasotako zenbakiaren... Ulertzen dugu guztiok, ez? Akats bat zegoen gai zerrendan euskarazko eta gaztelerazko bertsioaren artean, eta badirudi gaztelerazkoa dela ongi dagoena, eta nik euskarazkoa irakurri dudanez, eguzkiloreri dagokionez, bozkatu duguna da eguzkilore 10 zenbakiaren aurreko emaki da hori onartzeko proposamena, eta idazkari jaunak horrela dela ziurtatuz, ontzat emango dugu. Ondo. Esaten nuen bezala, gobernu organoen kontrolari dagokion 6. puntua, onartutako dekretuen berri emateari buruzkoa da, 3.286 zenbakitik 3.607 zenbakira bitartekoen artean ez dakit galderarik baden. Berri eman da, eta erregu eta galderei dagokionean, 7. puntua, Alderdi Sozialistak idatziz bidali ditu 3 galdera, normalean idatziz bidaltzen direnak izatu dute lehentasuna, beraz, Josu, zurea da hitza. Azkenengo presupuestuan edo nik uste dut condición de créditos, presupuesto bat egin zan, nola izaten da horko parkea, San Marcos parkea edo milionetiz deitzen zaion, ez da? Eta erantzun zitzaidan esanaz, ez dela presupuesto iran behar, eta ingo zutela etxeko jendeak, etxeko langilea ingo zutela proiektua eta bar, ez? Esan diate, lau arbol zuaitza handi moztu dituztela, ez? Eta jakin nahi nuke, honen inguruan proiektu badagon, edo mozten ari da zaginola, eta, ze proiektu dagoen, edo jakin nahi nuke horrei buruz zer dagoen. Bale. Zuk diozun bezala, ikusi genuen auzo bihotzen parte hartze prozesutik batez ere eratorrita, bertako biztanleek ez zutela parkearen eraldaketa nagusi bat nahi, baizik eta zegoena pixkat txukundu, eta horregatik erabaki genuen, hori, esan nuen bezala, batez ere argiteria barkatu indartu, puntu ilun bat bihurtu delako, baita landaredearen inguruan esku hartze batzuk egin behar zirela, izan ere pena handiz, baina zuaitz batzuk hiltzen ari ziren, zuk egiten duzun galdera horreri erantzuten dio, Lorezainak igual garoak ere informazio gehiago dauka, baina Lorezainaren txosten bat iritsi zitzaigun, zuaitz batzuk kendu egin behar zirela, gaixo zeudelako. De hecho, sare sozialetan informatu zen mozketa horietaz. Eta beraz, azkeneko udalbatzan emandako azalpenak aurrera jarraitzen du, horrela esku hartzea horrela egingo dugu. Gaur onartu den aurrekontuan jaso da proiektua egiteko diru kopurua. Gaur onartu dugu eta proiektu bat egingo da. Kontrasan adek. Lehenago esan zidan eri etxekoak egin zutela. Oain proiektu bat, diru bajarrita proiektu bat egiteko? Dirua da egiteko, ez da proiektu bat kontratatuko. Egingo dena da proiektua egingo dela. Ez dago proiektu bat kontratatuta, egin beharreko esku hartzeak egiteko jaso da gaurko diru partida. Bai, ulertzen da?
Bai, Josu, baino, argiteria jarri behar baldin bada, gauzak. Bai, azaldu nun ba. Batez ere zentratuko ginela argiteria indartzean, esan dudanagatik, puntu beltza delako, oinezkoen bidea txukundu behar dela, oraintxe bertan irisgarritasuna oso zalantzagarria delako, badaude hor putzu batzuk garai batean ateak edo egongo ziren, horiek tapatu behar dira, oso arriskutsu daudelako, eta hori egiteko dirua da. Bai, bueno. Bigarrengo galdera. Ikusi nuen hemen sarreran, Mendelu bostekoak, Mendelu bost, da, bueno, presentatu ite bat. Hau dira Mugondo. Ikusten dut, Mendelu bost da Mugondo. Lehenago presentatu zuten Mendelu behatzi. A ber, honen aurrean galdera da. Ite bat presentatzen duten momentuan, udaletxeak hauei ze erantzun behar dio. Porque azkenengoan, joan ziren bilerara, eta esan zioten, bueno, hemen ez dakit zer, hemen ez da opengelaren ingurua dago, gero, a ber, eske hemen aprobetxamentu batzuk egin dira legei gabe, vale, hori gauz bada. Si alguien incurre en un tema urbanístico, pues le sanciona, pero no estamos hablando de un tema de estructura. Orduan, galdera da, haueri, Mendelu bosteri, ite honen inguruan presentatu dutena, ze erantzun zaio? Ez dakit ondo lertu dizudan, eskatzen ari zaren santzionatzea, baina bai, pentsatzen dut ez zenula hori esan nahi. Bueno, berriz esango dizut, bueno ez, hasiko naiz beste puntu batetik. Lehen esan duzu jabetzen zarela, konstientea zarela, eremu hortako testu inguruari abordatzea zaila dela. Eta, mira, bai, biak ados gaude horretan. Baina, hortikan aurrera esan duzu, ez diogula soluziorik emean, ez ditugula jaso, hori ez da egia. Horentxe bertan esan duzu, bilduta egondu ginela. Aurreko udal batzan esan izun bezala, 3 batzuekin egin dugun bilera batean hitz egin duguna publikoki hola kontatzea, ez zait txukuna iruditzen, baino mahai gainean jarri genizkien alternatiba batzuk, guretzako zirenak, beraientzako nolabait kalte txikien eragiten zienak, eta nik dakidana arkitektuaren teilatuan dago oraintxe bertan pilota. Hori Mugondo 9 dagokionez. Mugondo 5 dagokionez, egia da proiektua sartu dute, hilabete honetan. Orduan, momentu oraintxe bertan arkitektuek ez dute batzi oraindik. Hirugarrengo interesanteak eta beti esan ditute. Hau, guk hartzen dugu astero oso txintxo, eta zoriontzen du nibentzat iten duten lan nahi buruz, baina hemen daude gauz pila batzuk. Claro, orduan, lehengoan galdetu nunik, a ber, esan nio, asunto ez da izertzen. Deitu nien persona bat esan zian dizu, hau da esan zian ditu. Tienes que meter por registro. Vale. Hay que hacer la solicitud por registro, ¿sí? Yo por registro puedo meter, pues igual, 14 cosas. Es que podemos bloquear el departamento. O sea, si yo cojo esto y meto 14 solicitudes de esto, puedo bloquear el departamento. Entonces, este tema, alguna solución hay que darle. O sea, tenemos que dar una solución en el sentido de que cuando nosotros recibamos esto, igual que los decretos, tengamos una referencia. Si son temas confidenciales, a mí no me interesan, sino temas de alguna forma sobre la materia en la cual la persona que de alguna forma hace la entrada podamos tener referencia. Por ejemplo, pues si hay una persona que quiere vender, por ejemplo, si hay alguna persona que pues, está viviendo en Muliate y dice, oye, esta casa quiero que de alguna forma se lo quede al ayuntamiento. O, por ejemplo, oye, hay una casa que quiero comprar y resulta que esa casa tiene protección nivel 2, por ejemplo. Hay cuestiones que de alguna forma de entrada son muy importantes para nosotros. Orduan, ni jartzen baldin banaiz, y cada cosa que tengo duda hago y lo mando al departamento, yo estoy seguro, es que les hago una puñetera. O sea, les hago una putada.
Entonces, yo, este asunto, yo no sé si de alguna forma lo podemos arreglar, ahora con IFE o con SEA, no sé, no lo sé, es que no sé. Bai, eskerrik asko Josu. Zein garrantzizkoa den informazio eskubidea edukitzea jabetuta gaude. Horregatik jasotzen da astero udalean erregistratzen diren, zinegotzi guztiok daukagu eskubidea jasotzeko udalean erregistratzen diren sarrera idatzi guztiak. Ez manago oker, eta zuk zuzenduko diazu, zenbat 1000 sarrera idatzi dire orain abenduan goazenak? Zeren, 6.000, hor zerrendan jarriko du zenbakia. Bai. Abenduak bostean 13.000 sarrera idatzi jaso dira udal registro honetan. Eta zuen jasotzen duzuten, guk jasotzen dugun informazioan azaltzen da bai ze sarrera idatzi den eta zein den sarrera idatzi horren gaia. Baina sarrera edo informazio eskubidea bezain garrantzizkoa da, arau horretan adierazten den informazio eskubidea bezain garrantzizkoa da konfidentzialtasun printzipioa mantentzea. Eta nik esan beharra daukat kezkaz, ikusten dudala nola konfidentziala den informazioa, udal honetan konfidentziala den informazioa kanpora ateratzen den modu ezegokian. Orduan, ni ados nago eta horregatik sakontzen dut esaterako garaian informazio eskubidea edukitzea zilegia dela eta zinegotzi orok eduki behar duela udaletxean maneiatzen den informazio guztia edukitzeko eskubidea, eta hori da egiten dela, eta horretarako dago ezarria prozedura bat gaia interesgarria deritzon bakoitzean norbaitek, eskabidea egiteko eskubidea dauka, baina erregistro bat geratu behar du noski sarrera erregistroa egiten den bezala udalak erregistro bat ezartzen duena, eta espediente bat irikitzen den aldiro, espediente bat irikitzea behartuta gaudela prozedura bat jarraitu beharra daukagulako, eta horretarako ezarri da prozedura bat ere non sarrera idatzi oro erregistratuta gelatu behar duen, nork eskatu duen, nork daukan informazio horretarako eskubidea, eta espero dut jasotzen den informazio hori modu egokian ondoren erabiltzea. Bai, zuk esan duzu, oso nabarmen esan duzu, aurreko galderan nola sarrera idatzia ikusi eta jakin ahal izan duzun auzotar batzuk IT bat aurkeztu dutela udalean, erregistro horretatik ikusten delako. Orduan, sarrera informazio horretarako sarbidearen eskubidea bermatuta dagoela nabarmena da, adibide bezala zu jarri duzulako aurreko galderan adibiderik garbiena. Baina nik esatzen dutena da, ikusi detalako, baina nik eskatzen baina espediente horri, eske guztioa da, espediente hori ikusteko eskatu behar dut. Baina ez dakit, nik beste sistema, nik ez dakit udaletxe guztietan izenak enduaz, edo, dekretuetan azaltzen dira izenak, eta badakigu dekretuan osorik nundik handi joan, eta sarreran, norbera zeiten duen gero, hori bakoitzaren guztioa da. Hori, ezin bali bada, nik erantzuna hartu dut, eta jazta. Bai, eta zuk aipatu duzun bezala dekretuetan izenak agertzen dire eta dekretuak zirkulatzen dute hortik barna askotan modu ez oso egokian, izan ere dekretuak udaleko dokumentuak dira eta udalkideok badaukagu sarbidea, baina gero informazio horiek datu pertsonalak barne zirkulazioan ibiltzen dire hor barna eta hori ez da oso egokia. Ez dakit beste galderarik badagoen. Bai, Gonzalo? Ainoak ingo du galdera. Arratsaldeon. Azkeneko asteburu hauetan etxez etxeko laguntza zerbitzuaren langileen protestak agerian daude herriko kale ezberdinetan. Etxeetara idatzi bat iritsi da azkeneko egunetan eta egoerarekin kezkatuta gaude.
Idatzi horren arabera langileek diote ez dutela benetako babesi jaso tokiko agintarien aldetik. Erabiltzaileen eta langileen egoerak eskatzen gaitu. Zer egingo du edo zer egiten ari da gobernu talde honek egoera honen aurrean? Mila esker. Bai, igual langileekin elkartzen ari den zinegotzia eta arloko ardura daukana, Josu, zuri emango dizut hitza. Bai, arratsalde on denoi, guri ere kezkatzen gaituen gauza bat da, eta hemen, pleno honetan, askotan hitz egin dugun gai bat izan da. Badakizue, zuek oso ondo, udal batek ezin duela hitzarmen baten negoziazio parte izan, hau azkenean langileen eta enpresa baten hitzarmenaren ondorio da, ez? Guk ere adierazi dugu, eta zuei esan zaizuen, behin baino gehiagotan, langilek sinatzen duten hitzarmenak guk aterako dugun lizitazio berrian ezarriko dugula, horregatik ere azken lizitazio hau urte baterako atera zen, beraiek lehen akordatzeko, eta bai elkartzen ari gera, gaur bertan gainera langileekin elkartu gera, eta enpresarekin mantentzen dugu, guk nahi dugu, hau lehen konpontzea, ideia da berriro, alik eta baldintza hoberen, edo gutxienez bi aldei jasetzen diena guk hurrengo lizitazioan hori ezartzea, eta langileekin hitz egiten dugu, azkenean ere ulertzen dugu, beraien protesta legitimoa dela, egin bar dute, eta zarate egin bar dute, azkenean enpresak baldintza batzuk onartzen dielako, baina udala presta gertu da, hitzarmen horretan azaltzen den guzti, esan dudan bezala, lizitazioan jasotzeko. Eta zuek ze iritzi duzute horri buruz? Ongo litzake jakitea beste taldeen iritzia ere, ez galdetu eskero pentsatzut iritzi bat baduzutelako izango delako? Kasu hontakoa, batez ere? Bai, begira, gure iritzia argi dago, egin behar dela konbenio kolektibo bat alden eta hoberen egin, baina gure ustez kolektiboak izan behar dine, eta udalde, zerbitzu hontan eta konbenio honetan dauden jende guztia lotuta edo barne dauden jende guztia, egitea konbenio digno bat eta kolektibo izan. Hasiko naiz berriro. Gure arteko gure ikuspuntua argi da. Batez ere konbenio kolektibokeri indarra eman behar zaio. Batez ere ziurtasuna eta segurtasuna emateko konbeniokeri. Batez ere bai enpresentzako eta bai langileentzako. Eta hortarako kezkaz ikusten dugu konbenio enpresak egiten baldin badire herri bakoitzan eta lantegi bakoitzan eta eremu bakoitzan, gero azkenean kolektibo indar galtzen du. Eta gure indarra izan beharko luke hori bermatzea, bultzatzea eta borrokatzea. Baina ez bakarrikan etxez etxeko laguntza, kasu bai lora zaintzan, bai garbitzaiekin, bai langilekin, bai edozein arlotan. Baina ez bakarrika sektore publikan, sektore pribatutan ere bai. Bira, ezin dugu adosago egon, aipatzen duzuten gai horretan. Eta ez soilik sinisten dugulako hitzarmen kolektiboen indarrean, lurraldekoa, sektorekoa, ulertzen dugu hitzarmenak langileen baldintzak hitzarmen kolektiboetan abordatu behar direla eta ezin dugu adosago egon puntu honetan. Gauza da baditugula zenbait kasu udaletxe honetan jasotzen ditugula enpresako hitzarmena dutenak. Eta bereziki ere aipatu behar dut badaudela sindikatu batzuk edo nolabait ez dutenak lehenesten hitzarmen kolektiboak, baizik enpresako hitzarmenak direla lehenesten dutenak. Eta hori udal bezala ere arazo bat ere eragiten du. Edozein erakunde publikori arazo bat eragingo dio. Izan ere, sektore publikoko kontratazio legeak aipatzen du behin eta berriro bere artikulatuan oinarri hartu behar den kopuruak edo diru kopuruak direla hitzarmen kolektiboko kopuruak. Eta hortik haratagoko guztiak zailtasunak eragiten dizkio. Bai administrazio publikoari eta ziurgabetasuna eragiten die langilei. Horregatik besteak beste guk behin eta berriro eta loretzainen kasuan ere gertatu zen etxez etxeko laguntza zerbitzukoekin ere, eta suertatzen diren kasu guztietan guk gomendatzen duguna
beti da hitzarmen kolektibo sektoriala edo lurraldekoa negoziatu egin behar dutela. Uste dugu gainera langileek ere asko indar gehiago daukatela eremu zabalago batean abordatzen denean horrelako negoziaketa herri edo enpresa bakarreko eremuan negoziatzen denean baino. Orduan, hala ere, edo horrek ere refortzatzen du langileek beraien eskubideak hobeto defendatzeko eremu zabalagoetan askoz ere indar gehiagokin baldintzak ere hobeak lortuko dituztela. Izan ere, ez da oso ulergarria herri bakoitzean adibidez gizarte zerbitzutako langileak edo kasu honetan etxez-etxeko laguntza zerbitzuko langileek lan baldintza ezberdinak izatea Irunen, Oiartzunen, Lasarten, Beasainen edo Hondarribian. Eta horregatik guk animatzen ditugu, baina momentu honetara arte ez dugu lortu eta kaltetuak noski langileak beraiek dira. Kasu honetan argi gelditu gara, ne ustez erantzun bere izan dugu, eta horretan gonbitea egiten diotu udaletxe honetari, eta bai elako ordezkariak eta bai langilekeri, denon artean ea bultzatzen du. Badakit borroka hau edo negoziak eta hau udalak ez du egin behar ditu langileak eta enpresak. Sektore, enpresa pribatu dire eta beraien arteko hitzarmena, baina bultzatu genezake, batez ere la ley de contratos del sector público jartzen duen artikuloak 102an zer esaten duen eta zuk ondo aipatu duzun hortan. Eta orduan, erabat ados gaude, ne ustez, bai gobernu taldea eta bai EAJ kasu hontan. Mila esker. Eskerrik asko, ez dakit besterik baden. Bai, galdera bat, erregu bat. Batez ere, atzo ikusi genuen prentza ohar bat ateatzen zirela bonodendak. Bai, hortan, bertan zeuden bai turismoko teknikaria eta ez ditxu. Ez baldin manago gaizki. Bai, eta gero baita Amuitz elkarteko presidenta kasu hontan. Eta gaia ez da begiz txarrez ikusten dugulako ekimena. Batez ere, duela hilabete bat hemengo udal batzean, galdera hori egin zuen Partido Sozialistako ordezkaria Josuk, eta esan zen aurrerantzean zerbait ikusiko zela, saiatuko ginela, ez ditxuren ahotik. Duela aste bat, izan genuen hiri eta lurralde antolaketaren batzorrean, baino bertan zen deus aipatu, eta atzo konturatu ginen prentza eta sare sozialetan. Gainera, prentza eta sare sozialetan, aprobetxatu behar gaia, nola dire, imeietako zerrenda hortatik alderdi politiko edo pertsonak erik enduzit gaituzte, eta ez dugu jasotzen pertsa horrak. Orduan, galdera da, batez ere, olako gaiak baldin badaude, eta denak ados baldin bagaude, gutxienez batzordean landu. Eta, prentzatik atea behar bada, gutxienez, lenguan adibidez bai Lupek, eta bai Garoak, gutxienez egun balenago, egun bertan imeiez aipatu zulako. Eta honekin batera eskatzen dugu, prentzako divulgazioko fitxa hortan agertzea udal taldeak. Eskerrik asko. Gonzalo, egiten dizkiguzu galdera batzuk mundu guztiak nahi duela zerbait esan. A ber, por partes. Bonoen inguruan, azkeneko udalbatzan egia da, komentatu nula, ez da hilabete bat pasa. Hori azteko. Eta udalbatza horretan esan nuen, kriston sustoa eta angustia hartu nuela notizia, guk genuen diru partida ezin genula Euskadi Bono dendara aderitu izan ere, ezin izan dugula aderitu. Eta hemen esan nuen, kreatibidadea eskatu niela bai udaleko teknikariari, baita bidasoa bizirikeko teknikariei ere. Eta hori da egin duguna. 20 egunetan lortu dugu montatzea Bono denda, baina esan nahi dut, hemen esan nuena izan zen, basikamente egingo zela. Eta hori izan da. Orduan, zergatik ez nuen esan ezer batzordean, eske egia esate... Ez zegoelako, eske hori da. Ari ginen, Gorka Gizajoak ere, eskatu nion mirari bat egiteko txostenarekin. Orduan, esan nahi dut, ez nuen komentatu, ez neukalako inolako segurtasunik, iritsiko ginenik garaiz. Baina, ni lasainago, izan ere, udalbatza honetan, publikoki esan nuen, a lo loko, juki ginela horrekin. Gero, bai, prentsarena.
atera zaituztetela, eske jo batzutan, iruditzen zait, oraindik ez daukazula oso argi ze aldetan zauden, Maitia. Guk inoiz ez ditugu jaso prentsaborrak. Eta gero Igorrek beste zerbait esan nahi zizun, uste dut. Prentsatik enteratzearena, niri horrela botatzea mingarri xamarra egiten zait, izan ere gaur eztabaidatu ditugu aurrekontuak, eta elkartu gara gutxienez 2 aldiz, eta nik galdetu dizuet ze asmo zenuten aurrekontuen bozketarako, iruditzen zaidalako negoziaketa bat irikitzen denean justua dela negoziaketa horren ondorioak helaraztea. Eta nik ere prentsa bitartez jakin dut, ez zuen bitartez, ze asmo zenuten egiteko aurrekontuen gaurko bozketa honekin. Naiz eta geratu ginen zerbait esango zitzaidala eta gaur esan da udalbatzan bozkatu dena eta hori atzo prentsa bitartez irakurri ahal izan nuen. Eta uste dut, esaten denean beste hori egiten zaizkienean eskarak lehenera aipatu dut etengabeko hobekuntzak egin beharko ditugula, baina etengabeko hobekuntza horiek guztioi dagozkigula ere gure gain hartzea eta egitea. Orduan, bigarren galdera, udal taldeek prentsa oharra jasotzeko eskariari ezezkoa da. Udal taldeek prentsa oharrak jasotzeak ez dut ulertzen zer esan nahi duzu. Zuen prentsa oharrak ez ditugu jasotzen. Bai, udaletxeko prentsa oharrak. Hondarribiko udalaren prentsa oharrak ez ditugu jasotzen gure emailan. Eta eskatu genuen, ni hor nintzen zerrenda horretan, eta jaz nago, ez ditu jasotzen. Eta eskatzen duana da berriz zerrenda sartzia, prentsa oharrak. Nik prentsa oharrak ere ez ditut jasotzen. Barkatu esatea, Ez dakit zu jasoko zenitun, ez dakit noiz arte jasotzen zenitun, ez dakit zer, baina prentsa oharrak, udalek publikatzen dituen prentsa oharrak publikatu egiten ditu, eta niri behintzat ez zait emailera bidaltzen, ez dakit gainerako zinegotzietako norbaiti bidali izan zaion inoiz, edo izan zaren privilegiatu bat orain arte, baina nik behintzat sekula... Bromas aparte. Edozein herritarrak zeukan aukera lehen txertzatzea bere emaila o prentsa oharretan. Eta hola ginen. Nik hola erazten dut. Hola denez, hori eskatzen dut. Deus gehiago ez, erraxa da gauia. Gonzalo, oso erraxa da, bakizu zer? Begira, badaukagu WhatsApp kanal bat, udaletik impulsatu duguna komunikazioa egiteko herritarrekin, eta ez dago WhatsApp kanalera suskribitzea besterik, eta jasotzen dire, prentsatik ateratzen diren ohar guztiak. Bai internetekoak, bai komunikabideetakoak denak. Eta hor oso erraxa da, eta herritar orok, uste dut, gure Hondarribi maite honetan bizigaren non 187 ziur aski edukiko dugula WhatsApp kontu bat gure telefonoan. Eta soilik aktibatu egin behar gera, edo batu egin behar gera udalaren WhatsApp kanalera. Eta jasoko ditugu WhatsApp kanal horretatik komunikazio guztiak. Herritar orok zinegotzi izan, edo herritar izan, edo eragile batekoa izan, edo baita telegramean ere, barkatu bira. Uste dut oso erresa dela jasotzea udalaren komunikazioa herritarra garen aldetik eta emailez baino gainera uste dut martxan jarri dugun eta gaina gardentasunarekin lotura zuzena du eta jarri dugun erraminta hauek uste dut asko laguntzen dutela informazio guztia izateko. Orduan normalizatu behar dugu edo prozedura udal taldeak informatzeko gobernuen ekimenaz izango da WhatsAppeko kanala suskribitzen, edo batzorde informatiboak erabiliko dira informazioa zabaltzeko. Galdera, Bai, eskerrik asko galderagatik oso interesgarria iruditzen zait, izan ere batzorde informatiboak egiten dira, maiztasunez egiten dira, esango nuke lehen baino maiztasun gehiagorekin egiten direla, udalbatzak ere lehen baino maiztasun gehiagorekin egiten dira, informazio hori ematen da, zinegotzi orok badu aukera gure bulegoetara etortzeko, ateak zabalik ditugu, bertan gaudenean edonor etorri daiteke eta edozein azalpen emateko, jakin baldin badugu behintzat azaltzen, emateko prestutasuna daukagu, eta informazio hori
eskatzen barima da prentsa oharrak norberak jasotzean, esan dudana da norberak jasotzeko erraminta bat badaukagula eta erraminta hori zein den inolako zalantzari gabe. Noski jarraituko dugu komunikazio ofizial horiek egin beharreko bileretan egiten, bozeramaile batzorde bat ere badaukagu, ez dakit baditugu hainbat elementu udal barruan lan egiteko aukera ematen dutenak. Esan nahi dena izan da, azkeneko udal batzetan uste dute hainbat gaiekin komentatu degula gobernu ekimenak prentsaren bitartez ezagutu ditugula. Orduan, beste batzuk egia da, bozeramaile batzorde horretako taldetik iristen zaizkigula, batzutan ere emailak jasotze ditugu zinegotzi arduradunetaz, baina ekimen asko prentsaren bitartez ezagutzen ditugu. Orduan gure eskaera da, lehenagotik ezagutzeko aukera baldin badago, primeran batzordeak edo beste moduak erabiliz, besterik ez. Oso ondo, begira, gaur ere hitz egiten aritu gara autobus zerbitzuaren inguruan. Labur esango dut besterik ez. Gaur aritu gara hitz egiten autobus zerbitzuaren inguruan eta horrek daukan lanketa 17 urteko lanketa luzearen ostean uda hontan arrankatu dugu eta egin ditugu batzorde bilerak, proiektua nola martxan jarri, ze prozedura jarraitu behar den. Horrelako proiektuetan noski lanketa ez da berdina espaloi bat konpondu denerako momentuan bezala. Izan ere bestela nik ez daukat arazorik, baina nire ondoan jarri edo estitxuren ondoan edo gobernu taldeko, Maria, zu bat itzu zer den gobernu taldean egotea eta zenbat gauza, zenbat lanketa egiten diren egun batean ezberdinak eta guzti horiek informatzea batzorde batean beharko genituzke izate ditugun 2 orduko batzordeak beharrean, astero 6 orduko batzorde bakoitzean eta uste dut guztiok ez daukagula aukera denbora hori baliatzeko. Baina nola, zuek ere oposizioan egon zineten eta beti eskaera berdina egintzen duten informazioa zuzenean jasotzeko, ulertuko duzu guk ere eskaera orain berdina egitea. Bai, noski eta gainera horregatik jarri ditugun erramintak informazioa errazago eta azkarrago iristeko guztiongana. Mila esker, ez dakit beste galderarik badagoen. Bai, lotuko dut azkenekoarekin. Batzorde informatiboa, dekreto baten inguruan galdera ingo dizuet, kasu honetan estitxuk sinatutarkoa atzoko dekretu baten inguruan 3674 ebatzi da enpresa bati eskualdeko ospitalaren inguruko bidegorriaren zati bat, bakizu zenean, ez? Orduan, ez dago horregatik galdetzen dut orain, ez dago lako dekretuen artean, bino atzoko dekretua denez, hau izango da lehenengo informazio eskaera edo lehenengo galdera. Enpresa horren, eta pixka lotuko dut Igorrek esan duenarekin, datu diskreto moduan azaltzeko nahian, irakurriko dut memoria teknikoan jartzen duena dela. Para la ejecución del nuevo trazado será necesario el derribo de un caserío, así como otras afecciones, infraestructuras y demás. Nik lehen irakurri dudanean gure zuzenketen inguruan, komarkaleko bidegorri zati baten inguruan da. Ez dut aipatuko, ez da beharrezkoa baserriaren izena aipatzea, bino kezkaz jaso dugu hori ikustea txosten batean. Ez dakit, azalduko diguzue. Hirugarren eskaeran nik Jaizubia eta Bidasoako ospitalea bidegorri baten bidez lotzeko diru kopuru bat eskatu genuen edo gure proposamenean sartuta zegoen 200.000 eurokoa erantzuna izan zen gobernu taldetik apoaren baitan egingo zela.
Minon, atzoko dekreto honetan ikusten dugu hori. Orduan, pizkat argitzea mesedez, ez dugu aporik. Bai, baina zuk zeuk eman duzu erantzuna da apoaren txertatu behar den prozedura bat da. Eta hori, zezen plazako zundaketak egin ditugu bizela, berri horren Azterkete bat, etorkizunari begira. Erregu eta galderiri erantzun da, eta ez dakit audiosistema etxetik nola entzungo den, hemendik desatxegin xamarra dela kontutan izan da, ongi baderitzozue, 9:20 gutxitan amaitutzat emango dugu urteko azken udalbatza hau. Guztioi opa dizuet bai hemen zaudeten udal ordezkari guztioi eta baita ikustera etorri zaretenak eta udal teknikariei ere, eta nola ez etxetik ikusten edo jarraitu gaitu zuen guztioi ere, jaiegun oparoak eukitzea opa dizuet eta nire desiorik onena, eta ziur nago baita hemen gauden ordezkari guztion desiorik onenak datorren urtean, 2025an guztiok ahalik eta zoriontsuen izateko, eta ongi amaitu urtea eta datorrenean berriro ikusiko dugu elkar. Mila esker guztioi.